Egunon, guztioi izan zaitezte ongi etorriak. Irailean sartuta gaude, zuzen ere, dena martxan jartzen den hilabetea, dena beste ritmo bat hartzen duen hilabetea, baina baita ere hilabete polita, gauza asko egiteko aukera, eta beste Udako Unibertsitateko ikastarauek ere martxan jartzekoa, hain zuzen ere, alor honi dagokiona. Izan ere gaurko honetan, aspaldiko partez, landaulak antolatu eta Aldundia eta Euskal Herriko Unibertsitatearen laguntzarekin, beste jardunaldi interesgarri bat izango dugu gaurko honetan. Izenburuak zerbait badio eta gaurko hizlariek ere zerbait esango digute hau guztiaren inguruan. Bertako produktuen ezagutza eta konsumoa. Kontsumitzaileek tokiko produktuekiko dituzten ohitura eta motivazioak. Gauza asko esango zaizkigu gaurko honetan, eta zer entzuna eta zer galdetu ere izango dugu. Eta streaming bitartez ere jarraitzen izango zaituztegun guztioi ere, gonbita egiten dizuegu, galderaren bat balin baduzue egin arazteko, guk gero ondoren hizlariei zuzentzeko. Eta gaurko jarduna hasi aurretik, zuzen ere, Goimen eta Landaularen izenean, Manix Aranburuk du hitza. Manix, nahi duzunean. Bueno, eskerrik asko Jon. Egunon guztioi, gaur gurekin topaketa hauek elkarbanatzea etorri izaten guztioi, Landaulan izenen, Goimenen izenen, Goizane zentrotik. Asko eskertzen dugu daukazuen bertako produktuekiko interesa, hemen instituzionalki ere Aldundiak ere bere babesa azalduz, bai gero nekazal sektoretik, sindikatuetatik, adirazi aspalditik dabaikigun burruka dela, beste sesio bat gehiago da, urtez urte unibertsitateko ikastaroak aprobetxatuz elikagaien bueltan ematen nahi gehan azkeneko berrikuntza, azterketen emaitzak, ikusten duguna gaia poliki doala eta kostatzen zaigula aurrea egitea, ikusten dugu ere gizarte mailan gehoz eta gehiago direla bertan kezka hau bizi dutenak, eta gaur planteatzea gatozena izango da produzioarekin lotuta, Sagarraren bueltan Mondragon Unibertsitatetik Anaiz Iglesiasek egingo digu halako azalpen batzuk, gero Prosumerlabetik ere edukiko ditugu konsumo ohiturak zenbait generazioen aldetik, sensibilidade gaiak azaltzen dituen gaur egungo gazteak bertako produktuekiko eta mai inguru batekin amaituko dugu. Ikusten duzuen bestela, gaurko hitzaldia ezagutzea, bertako produktuen ezagutza eta kontsumoa da, esan ohi da ezagutzea maitatzea dela, iruditzen zaio hemen honea etortzen gana kezka horrekin nahikoa ezagutzen dula bertako produktua, ezagutzea maitatzea da, maitatze hori ere jatea tokatzen zaigu, askotan ez daukeu, nahi duen guztie, nahiko genduken lekutik, bertakoa, eta anitza izatea, ea posible egiten dugun gaurkoan, poliki urrats bat gehiago eman, eta bideat jorratzea egiten duen produktu gehiago egon dadin, jende gehiagori iritsi dakion, eta benetan apreziatzea. Azkenen lehen sektoreak behar duna da, errentagarritasuna eta produktuen kalitateak eskatzen du halako balio bat konsideratzea. Bestik ez. Xabier, nahi duzu? Egunon, eta eskerrik asko. Ze urtero gonbidatzen gaituzue jardunaldi hontara, ikastaro hontara, eta saiatzen geha etortzen eta pozik etortzen geha, ze ikuste ekarpen polit bat egiten zaiola ez. Eta eskerrik asko zuei, baita ere zuzenen streaming bidez jarraitzen izaten hori, animatu zeatelako. Nik agurtzen izan ere sarrerak emateko almena, ze atzuaren beste bat eukik duen, eta muntxe esaten nuen, baina hiru ideia bintzaten osatzen saiatuko naiz ez, hiru ideia edo hiru mezu. Aurrenekoa atzo komentatzen nuen baita ere, eskertzekoa da eta postekoa da Euskal Herriko Unibertsitateak Udako ikastaroak hainbeste antolatzen ditu bez, gizarteko hainbat arlo eta gai jorratzen ditunak, eta
interesantia da, postekua da, unibertsitateko ikasleetatikan haratago gizarte osoari eta gizarteko eragilei eta pertsonei hausnarketa hauek egiteko aukerak ematia. Azken baten, atzo ere komentatzen nun, espiritu kritiko hori, iritzi kritiko hori lantzeko nik uste dut oso ondo etortzen diala eta gero eta demagogia eta populismo gehiago daun gizarte hontan nik uste beharrezkoa dela, ez? Mezu asko iristen dira dauzkagun arazok plis-plas baten norbaitek konpondu ditzakela esanez, ez? Zerutik mana etorriko baliz bezala, ez? Barita magika bat norbaitek eukiko balu bezala, eta dauzkagun arazok dira komplejok, zailak, lehen sektoren zer esanik ez, eta nik uste dut garrantzitsua dela iritzi kritikoi lantzia ikusteko gaiak ze komplejo dian, ze hori ezagutzek eta emango digu bakarrik modu eraginkorreago konpontzeko aukera. Ez hitz hutsalak edo promesa bete ezinezko baizik eta errealitatea eta komplejotasun hori ezagutzia importantia da, ez? Eta hau aukera poli bada hortako. Eta atzore komentatzen nun, alde hortatikan, udako ikastaro hauetan, lehen sektorek eta landa eremuk bere lekutsua irabazi dula azkeneko urte hauetan, ez? Eta adibide aste hau behau, ez? Atzo belaunaldi aldaketari buruzko ikastaro bat izan zen Miramarren, eta gaur dauku bat hemen goizanen bertako produktuei buruzkoa, eta beste bat dagoen zerainen geojon berko deguna landa eremun mugikortasunaren ingurukua, ez? Eta, nik lehendabiziko mezua hortik antzi joan, ez? Garrantzitsua da ikastaro hauek, bizka bat, hausnarketa eta iritzi kritiko hori lantzen juteko. Bigarrena, eta hemen zauden gehienaren ikusteet badakizuela, da misioaren kontua. Oan dela 3 bat urte, Gipuzkoako Foru Aldundin, nik usteet erakunde daukaten kezka berdin bat dagoela, eta da administrazioaren eta administratuaren arteko gap edo distantzio hori gero eta handiagoa izaten aidala, eta hori ez da onak gizarte demokratiko batean, ez? Eta, gertutasun hori berriz ere berreskuratu beharra dagoela nola baitxer, ez da? Eta lehenko formulak ez dutela balio, eta formula berrik bilatu beharra daudela parte hartze hori eta gerturatze horien areagotzeko. Eta etorkizune ere ikizen markontan hortan eta, Gipuzkoako Foru Aldundin, metodologia desberdinak esperimentatzen saiatu izan dira, izan gea herritarren batzarra sonatuko izue, baina oin dela 3 urteo, etorri zitzaizkigun esaten, badago beste metodologia misioena, eta interesatzea altzaizue zuei elikadura jasangarriaren ingurunen parte hartzia. Eta guk esaten genuen, ze ote da misioenen metodologia hau, eta galdetu ingenien. Esan ingo izuen, nik uste igual badakizuela, baina orduan esaten digute. Misioen metodologia hau da, Mariana Mazzucato ekonomilarik martxan jarri duna, o forma mandion metodologia bat, inspiratuta dagona, 1979 urten, Kennedyk egintzun apustu bat eta zen. Alegia orduan, Sovietar Batasunan eta Estatu Batuen arteko gerra hotzoien zeon, ez da, mundun, eta lehia askoren artean, bat zeon, ilargira zen lehenago iritsiko, eta Kennedyk esan omentzun, guk lehia hau irabazteko modu bakarra deu, gure nazioko, gure Estatu Batuetako eragile desberdinak, agente desberdinak, danak astroguzik alineatuta jartzen baldin baditugu. Danak sokatiran bezala, danak alkarrekin jartzen baldin baditugu helburu hortara, ez? Finantza mundua, komunikabideek, ikerketa, gizarteko movimentuk, danak mentalizatzen baldin baditugu gure helburua, gure misio hori izan behar dula, ilargira aurrena iristia,
bakoitza bere arlotik lana egiten badu hortara, hola lortuko duguken ilargira lehenago iristia, ez? Eta, bueno, lortu egin zuen, eta hori da Mariana Mazzucatok esaten duna egin behar dela, ez? Arazo haundin aurren, erronka haundin aurren, oinarrizko misio garrantzitsu batzuk jarri, ez? Guri etortzen zaizkigu eta esaten du, ondo sonatzen zion eta esaten genuen, ostra, hori nun eta hemen herri txiki hontan, hain dispersoa gabiltzanen herri hontan, hain txiki gehain atomizatuta gaude, kriston erronka dauzkagu, globalizazio honen aurren jan egingo gaituzte, zerbait egin barra baldin badaukagu guk hoixe da, ez? Diferentzi, aparte uzten saiatu, eta misio bat definitu, danak horren alde behintzat egin dezagun, ez? Eta esan gendu, sartu ingo gea. Eta zuetako askoke parte hartu dezue dinamika hortan, definitu gendu misioa, 2040 urtera begira, eta esperimentu bezala nik uste ondo etortzen nahi dela, bere zuzenketa guztik eta inberko dia, baina, nik uste dut geohortikan dirulauntza deialdi bat atea da, eta, hori elikatu egin nahi da, hori indartu egin nahi da. Nik uste dut, era bateago bestea, herri honek apustuk era hortara dauzkala egin beharra, ez da? Hoi bigarrengo mezua. Da, hirugarrena da, pixkat, gaurko gaiarekin lotuta bertako produktuak ezagutza eta konsumua eta egiten duten hausnarketa txiki bat, gero badakit askoz modu zientifikon pertsonen edo konsumitzaileen konportamentua zein dan eta azalduko dezuela, baina nik pixkat intuiziotik eta ezagutzatikan azalduko izuet, modu simple baten, simplekila igual, baina nik esaten nun, produktu gerosteko garaian, hiru gauza igual nagusiki hartzen dira kontutan, ez? Alde batetik prezioa. Hemen gaina esperto asko dago, gai hauetan, eta gero esatuko du, baina pixka zirikatzeko da, ez? Prezioa, nik uste garbi dagoela modu razional baten esaten da prezioa, garestia baldin bada ez, eta ez, gero gustatzia produktua, kalidadia. Naiz eta oso merkeon ez baldin bazazu gustatzen ez duzu erosten, ez? Orduan, lehen da bizi prezioa. Gero, gustatu inbertzazuen produktua, eta bado, hirugarrengo bat, ez dakik irrazionalaua o sentimentalaua o izango dana, ez? Erosteko, nik ala ikusten debintzat. Eta da, sentimentuarekin ze ikusia daukana, eta sentimentu honek, adar desberdina dauzka, ez? Bat pentsatzen nun, ez? Bat da militantzia, eta militantzik ere adar desberdina dauzka. Batek esango du, nik produktu ekologiko ni sensibilizatuta nago, ekologiarekin eta zeakin, eta, ni ekologismoaren militante ba naiz, eta militantziagatik erosten dut. Igual produktu etzat horren beste gustatzen, igual galesti xamarra da, baina, mentalizatuta nago, eta erosi egiten dut. Eta militantzi hortan, baita ere hon lehike, identidadearena, ni euskalduna naiz, eta nik oso garbi daukat, izan ekologikoa ez, baina bertakoa konsumitxuko dut, nik herri bezala, nik herri hau indartu nahi detelakon. Nik uste talde hortatikan, nahiko komplejua dela gure herria, ez? Euskadi zoritxarrez hiru errealitate administratibo dauzka, Naparru, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Iparralde. Euskal Autonomia Erkidegoko igual, Euskolabelarekin igual identifikatzen dira, Naparruko ez dakiz zer dauken, Reino Gourmet, o Tierra de Navarra, ez dakiz zer, da Iparraldeko ez dakiz zer dauken, ez? Hor, daukagun errealitatea daukagu ez da. Eta baita ere sentimentu hortan, irutzezat moda ere badagola. Eta irutzezat gaztengan, indarkeian hartzen nahi dan, hartu duna, dala modak. Militantzia gutxitzen nahi dala irutzezat, eta modak askoz gehiago arrastratzen gaitula. Eta nik nahiko gertutik ikusten dut, gaur egun, modan dago, kirola itxia, modan dago gimnasiora jutia, modan dago protein asko daukaten zeaken erostia, modan dago edari energetiko erostia, eta gaina, produktu klaseoik oso kutsatuta dare, oso publizidade asko eta oso komunikazio basati baten zean daude, ezta? Eta horren eraginpen daude, ez?
Baina errealitatea hau da, eta gazte nire utzezat, eta hori gero eztabaidatu eta itzengo du, gazte asko hortik handi joaztela, eta nik atzore esaten nun, gazte berriri erantzun berrik eman bertzaizkiela, ez duela balio lehengo erantzunak, ez duela balio esatea gazteri ezkezu militanti izan behar dezu honena, ni modak arrastratzen hau eta gordun, eta hor dago kriston erronka, eta horretik aurreneko esanten dut, eztabaida kritiko landu behar ditugu, bigarrena modak eta tartean dauden eta mundu basati hontan horri aurre egin behar daukun, bertako produktok eta misioaren ingurun, misio batzuk edo erronka amankomun batzuk jartzen espaldima ditugu danan artean, oso zaila egingo zaigu mundu basati hontan eta elikagaiak eta konsumoaren mundu basati hontan guk bertako produktokin aurre egitea, ez? Eta nik hoiz izan egin nahi nun gaurko ekarpena. Hortikan aurrea, zuen esku gelditzen da bizkaten azalpenak eta. Venga, eskarrik asko, Zein da guain? Beno lagunok, egunon, mila esker Mane Xaranbururi, Goimen eta Landaolaren izenean egin dizkigun hitzaurrearen gatik, eta bitare mila esker Xeber Arruti Beizamarrari, Lurralde Oreka Berdeako diputatuari. Queremos decir también, queremos invitar a las personas que nos siguen en online o en directo, que tenéis un elemento más concretamente de traducción simultánea del euskera al castellano. Por lo tanto, pedir a nuestros técnicos esa opción y naturalmente os la daremos para que podáis seguir en la totalidad las diferentes ponencias de la jornada de hoy. Eta ekin ingo diogu, izan ere, galdera batzuk jada bota dira, baina galdera batzuren inguruan mintzatuko gara gaur goizean. Bertako produktuak eta garikoak zeintzun diren baldakigu. Berizten alditugu produktuak. Ezagutzen alditugu konsumitzaileek tokiko produktuak erosteko eta konsumitzeko dituzten motivazioak eta pertzepzioak. Zer egin dezakogu bertako produktuen konsumo onditzeko? Horiek izango dira gehiago gutxiago, gaurko goizeko jardunaldi honetan, landuko ditugun galderen inguruan, galdero horien inguruan arituko gara. Eta lehenbiziko hitzaldia Mondragon Universitateko Anaiz Iglesiasek emango digu, eta pixka bat kokatzeko liburu baten pasartetxo bat ekarri dut. Izan ere bere ponentziak hala dio, sagar berritzen proiektuaren aurkezpena eta emaitzak horien inguruan mintzatuko zaigu Anaiz Iglesias. Eta atzo lardeskan ibili nintzen liburu batzuen inguruan, eta zera topatu nuen. Sagar mota asko daudela, gizartean bezala, persona asko gaude, eta konsumitzeko produktu ezberdinak ditugu, eta konsumitzeko ohitura ezberdinak ditugu. Eta sagarrak aukeratzeko ere, atal ezberdinak eta aukera ezberdinak ditugu. Txalaka, mozolua, berkelina, andoaina, samoa, merkader sagarra, patzua, txorrontxa, txorrisagarra, urtebia, pikusagarra, gezpurua, gezagorria, bizkaisagarra, ugartesagarra, eleta, martikutza, kasildua, lopetia, mutrikua, San Juan sagarra, Dabisagarra, gibeltxorrotxa, erregesagarra, emperadoresagarra, Celestina, aritza sagarra, eta noski, gaziak eta gozoak. Gizarte ere ala, omen dago, gazi gozoz betea, eta gaur argibide gehiago izango ditugu, izan ere, lehenbiziko izlaria, esan bezala, Anaiz Iglesias izango baitugu, eta bere titula, bere ponentziaren titula, sagaberritze proiektuaren aurkezpena izango baitugu une batetik bestera. Invito naturalmente a todas las personas que nos seguís por email que lo hagáis y nos queréis trasladar vuestras preguntas, nos las hagáis. Eta nahi duzunean, nik tarteka marteka kinu batzuk egingo izkizut. 5, 3 bat, hori da, falta zeizun denbora, hitzaldia amaitzeko, eta ongi etorri eta mila esker. Eskerrik asko. Hala ere nik kronometroa jarriko dut, Zeren, asko dago hitz egiteko honen arloan, inguruan, bai? Beno, Jon, mila eskerrik asko, honea gerturatu zareten guztiei, etortzeagatik, eskerrik asko konektatuak zaudeten guztiei gurekin egoteagatik, ongi etorriak baita ere,
Beno, ni Anaiz Iglesias naiz, MIK ikerketa zentrotik nator, eta sagar berritzen proiektua aurkeztuko dizuet. Esan behar dizuet, sagar berritzen proiektua etorkizuna eraikitzen esparruan garatu egin da, eta Landaloekin batera lan egin dugu proiektuaren inguruan, bai? Seguru hemen zaudeten guztiak Landaloa ezagutzen duzutela oso ondo, baina pixkat esplikatuko dizuet, bai, MIK zer den eta zertzan aritzen garen gure egunerokotasunean. Bai? MIK Mondragoi Korporazioaren ikerketa zentro bat da. Mondragon Unibertsitatea enpresagintzara atxikituta gaude. Eta gure helburua da negozioen arloan, kudeaketa berrikuntza arloan, ekitzailetza arloan ikerketak egitea. Bai? Orduan hemen azalduko dugun proiektua ikuspuntu horretatik landu egin dugu. Bai, ez kontsumitzaileen ikuspuntutik, bai, kontsumitzaileen inguruan itzengo dugula, baina enpresetan fokoa eta negozio ereduetan fokoa jarriko dugu proiektu honetan. Bai? Ikusiko ditugu edukiak, testuingurua eta helburuak, metodologiak, faseak ere bai, ikerketaren faseak esplikatuko ditugu, lortutako emaitzak, negozio ibilbideak planteatuko ditugu, ekoizle txikiak bere ganatzeko alden moduetan, eta ondori orokorrak eta etorkizuneko ideiak ere bai proposatuko ditugu. Bai, testuinguruan pixkataritzeko jakin ezazue sagar berritzen, sagar mota ugari dazkagula eta jonek esan du moduan, Gipuzkoako kontsumorako sagar autoktonoaren oinarri eta etorkizuneari buruzko ikerketa dela. Gipuzkoako kontsumorako sagar autoktona, errezil sagarraren inguruan egin dugu ikerketa hau. Fokoa errezil sagarran jarrita. Eta kontsumorako sagarran, bale? Sagarretan. Hori puntualizatu nahi dugu zen, bestela fokoa galduko egingo gu. Eta esan dudan moduan, proiektu honetan, negozio ereduetatik ikuspuntua garatuko dugu. Baina negozio ereduari buruz hitz egiten ari garenean, ez pentsatu bakarrik ekonomiko arloan zentratu garela. Negozio eredua triple impactua daka maila ekonomikoan produktuak valorizatuz eta ekoizleen arteko lankidetza indartuz impactua izango du, baina ere gizarte mailan tokiko nortasuna eta kultura buruz ere bai egingo du proiektu hauek, zen errezilgo sagarra lotura handia daka kultura eta norberaren tokiko arloarekin, eta ingurumenean ere inpaktua bilatzen dugu biodibertsitatea nolabait garatzen baita ere. Honelako barietateak berreskuratzean biodibertsitatea ere bai garatzen dugu, eta ingurumeneko inpaktua ere bai garatzen dugu honelako proiektuekin eta negozio ereduekin. Bai? Zemotateko faseak segitu ditugu proiektuan zehar? Lehenengo eta esplikatu eguna gaurko egoaren azterketa egin dugu. Azterketa hau bai iturri primarioak eta iturri sekundarioak erabiltzen egin dugu, eta agente nagusiekin eta ekoizle txikietin hitz egin dugu. Bigarren fasean merkatu aukerak eta potentzial ekonomikoa aztertu egin dugu. Hau da, ez gelditu gara bakarrik gaurko egorari begira, etorkizunari ere bai begiraka da bota diogu, tendentziak aztertu egin ditugu, globalki zer egiten ari den ere bai bilatu egin dugu, eta gure ideia izan da gaurko egunerari ekartzea etorkizunako azterketa hori. Utsuneak ikusi dugu etorkizunari begira eta gaurko egoeratik ateatzen baldin bagia, utsuneak daudela betetzeko ekoizlen eredu, negozio ereduetan, eta utxune importante da lankidetza estrategiak eta aliantzak lantzea izan da. Eta hori dena aztertu eta landu ondoren, negozio ereduen ibilbideak aztertu eta etorkizunerako ideiak ere bai garatu ditugu. Lehenengo fasea, gaurko egoraren azterketa. Esan dudan moduan, lehen mailako eta bigarren mailako iturriak erabili ditugu. Bigarren mailako iturriak dokumentu ugari aztertu egin ditugu, baina batez ere badaude bi dokumento nagusi direla gaurko egoera pixkat ulertzeko. Eta honen inguruan
hitz egingo dugu, eta gero, lehenengo mailako iturriak erabili dugu, lehenengo ikerketa, esplorazio ikerketa batean, elkarrizketa sakonak mantendu ditugu hiru agente nagusiekin, sagarraren subsektorean garrantzitsuak direna, baina gero ikerketa konfirmatorio bat egin nahi izan dugu ekoizle txikien artean. Ean beren pertzepzioak agente nagusien pertzepzioarekin bat etortzen ziren, bai? Edo ez. Eta inkesta bat egin dugu. Bueno, dokumentu nagusienak Ibarbi Sagarra errezien, dokumentu hau, bueno, eguneratzeko har dago, baina oso ideia interesgarriak ekarri digu gaurko egoera ulertzeko. Hemen zaudeten guztiak, seguraski, hau da naia zure buruan eukiko dezute, esan behar, ez dira gauza berriak, baina ikuspuntu berri batetikan gero landu izango dugu, bale? Orduan, Errezil Sagarra eskualdeko produktu emblematikoa da, kultura eta nortasunari lotura handia dakan produktua baita, ekoizpen txikienek praktika ekologikoak erabiltzen dituzte, merkaturatzean ekoizpenaren 71% gutxi gora bera sagardotegira doa. Hau da, sagarra gordina ez da hainbeste kontsumitzen edo merkaturatzen, eta hemen dakagu aukerak pixkat, berrikuntza bultzatzeko, bai? Eta etorkizunako erronka nagusiak dira, trebakuntza teknikoa, merkataritza estrategiak berriak eta kooperatiben bidezko lankidetza bultzatzea. Azkenengo frase hau, errepikatuko da momentu guztietan. Bai ekoizlekin, bai agente nagusiekin, bai kontsumitzaileekin, erronka betikoa da, esate baterako. Horien dela urte asko ikusten dugu erronka dela, eta oraindik erronkak dira. Trebakuntza teknikoa, merkataritza estrategia eta kooperatiben bidezko lankidetza bultzatzea. Orduan, soluzioak bilatu behar ditugu honen inguruan, bai? Tokipomes dokumentua ere bai nagusi bezala hartu dugu, saber autoktonoek zapore eta ezaugarri organoleptiko bereziak dituztela esaten du, eta hemen, moda ordez, moda ere bai interesgarria da kontsumo aukerak pixkat aztertzeko, baina bez zaporea gustua ere bai landuen egin behar dugu, eta oso interesgarria da dokumentu honek esaten duna. Eta ere bai esaten du merkatuetan gero eta eskarian dago jatorri eta jasangarritasunari lotutako produktuen alde. Bai, kontzientzia moda ez dakiz ere izan behar den. Baina kontzientzia hori badirudi azoketan merkatuetan nabaritzen dela. Orduan, ikusten dugu, tokiko sagarra, errezilgo sagarra, batez ere, sagardo egiteko produktua bezala erabiltzen dela, baina gordina erabiltzen badegu, gordina merkaturatzen badegu, aukera handia dagola merkatua zabaltzeko. Eskarriketa sakonak, esan dudan moduan, 3 agente nagusiekin egin genituen, izan ziren 4-5 orduko sesioak, 2 elkarrizketa egin ziren, Urkomen egoitzan, elkarrizketak erdi egituraturak izan ziren, hau da, konbertsazio bat izan zen, baina bagenekien zemotatako arloak, arloi buruz hitz egin nahi genuen, sagarrondoak, ekoizpena, prozesua, usta, merkaturatzea, eraldaketa, kostua, kaldeldi sozial, kulturalak, honen inguruan eztabaidatu genuen agente nagusiekin. Eta atzemandako erronka nagusiak hauek izan zian, hauek dira elkarrizketen ondorioak. Ekoizpen fasean, giza baliabide eskasia eta prestakuntza falta, lehen esan dugun moduan, importantea eta klabea negozio ereduei begira, belaunaldi erreleboaren falta, ere bai sustatzen da. Eta errelebo falta hau, ikusten dugu eguneroko lanaren naturalezangatik izaten da, esate baterako. Ordu asko sartuta, profesionalitaztu gabekoa, artisau lana normalki, teknologi gabekoa ere ez dago digitalizaziorik, ez dago automatizaziorik, lanak gogorra egiten da, eta zaila da
giza balibadierak lortzea eta mantentzea biak. Ekoizle txikien sakabanaketa batzuk, eta hori ere bai hitz egin genuen, kooperatiben inguruan antolatutak daude, baina egia da, normalin, ekoizle txikiak oso sakabanatutak daude, eta lankidetzarako barrera handiak ikusten dituztela. Eta hau, arazoa handia da, zeren, ekonomiaren maksimo bada, volumena, kostuak jaisten ditu pila bat, eta erresago egiten du merkaturatzea produktuak. Eta denak, sakabanatutak berdin duan, eta txikiak gelditzen berdin badia, volumen faktore horrekin ezin dugu jolastu. Eta oso importantea da, negozioen jarraipenerako. Ekoizpenaren aldakortasuna eta faktore klimatikoak, ezer berri, lehorteak, urteak, aldaketa klimatikoa, nekazaritzarloari pila bat inpaktatzen ari dio, eta gainera ekoizpenaren aldakortasuna. Oso irregularra da ekoizpena. Asko kostatzen da planifikatzea, zaila izaten da planifikatzea, eta orduan inbertsioak ez dira egiten. Eta baliabide ekonomiko urritasuna, esan dudan moduan. Volumen falta, finantzaketa falta, plangintza falta, zaila egiten da ekonomikoki pixkat apoiatzea sektoreari ere bai. Eta hori ikusten zuten agente nagusiak. Eraldaketa fasean, ez dagoela eraldaketa zentro kolektiborik. Edo, hobeto esan da, baina bai izan dira eta bai badaude eraldaketa zentroak. Baina, gauza da, eraldaketa zentro horietan lan egiteko edo errentabilitatea lortzeko volumena behar dela. Eta gaurko ekoizpenarekin, oroitu zaitezte, 171 sagardotegira doaz. Orduan, gure volumena txikia da, volumena horrekin ezin dugu errentabilizatu onelako zentro kolektiboan egiten den eraldaketa. Ez da hainbeste, ez daudela, da volumena behar degula errentabilia izateko. Problema ikaragarria hori. Merkaturatze fasean, bitartekarien agerpen berriak, banaketa kanal berrien azterketak, eta digitalizazioan aukerak ikusten dira erronka bezala. Eta gero ikusiko dugu, gaur egunen, berrikuntza nagusia merkaturatze kanaletatik datorrela. Ez hainbeste eraldaketa prozesuan produktu berriak garatzen, ikusten dugun moduan, zaila da errentabilizatzea, baino kanalak irekitzea, kontsumitzaile berriei ere bai ailegatzeko berrikuntza arloa da. Eta salmenta fasean, prezio lehiak azpiproduktuetan, hori esaten zuten, sagarra gordina saltzen badugu, margina polita izan dezakegu, baina da azpiproduktuetan sartzen garenean zukuak, mermelada, konpotak, kompetentzia industrializatuta dago. Orduan, prezioan lehiakortasun handia dakagu, eta ezin dugu horrekin konpetitu. Gero ikusiko dugu ere nola relatoa, narratiba horrekin lagundu dezaken. Bezeroen profilaren zahartzea, sagar gordina jateko. Esan dugun moduan, sagar autoktona gurea errezila organoleptikoki, komplexua da. Ez da txarra, baina komplexua da. Eta gazteok, beraundik gazteak, ohitura dakagu, sagarrak ura asko egotea, gozoak izateko, gure sagarra ez da horrelakoa, ere bai, kontsumitzaileak pixkat edukatu behar ditu, alderdi horretan. Eta bezeroen profilaren zahartzea, pertsona nagusiak, segurazki kultura aldetikan onelako lotura dakatula eta errezilgo sagarrekin kontsumitzen dute gordina. Gazteak, kostatzen zaigu pixkat gehiago, Salmenta estazionala, ez da berririk, eta kontsumitzaileen sensibilizazio falta, eta gero sakonduko dugu alderdi horretan gehiago. Orduan, ze aukerak ikusi genituen? Marka lokalak sortzea, ekoizpenaren hazkundea barietate berriekin, lankidetza sendotzea, esan behar dut ere, ikerketa pila bat egiten ari da genetikoki hautatzeko sagar mota oberenak, hemengo klimarekin edo estazionalitasunari aurre egiteko. Lana egiten ari da ikerkuntza zentroekin. Baina orandikan epe luzean ikusiko ditugu honen buelta eta inpaktua. Orandikan prozesuan gaudela.
lankidetza sendotzea, bezero eta kanal diversifikazioa eta turismo, bisitak, bueno, zen nolatako errelatoa edo esperientzia jarri dezakegun sagarraren ondoan, osea, alderdian. Honeta ez, ere bai itzen dugu. Bueno, esan dugun moduan, 2-3 agente nagusiekin hitz egin genuen, baina gero, konfirmatu nahi izan genuen beren pertzepzioak ekoizle txikiekin. Azokan saltzen dituzten ekoizlekin, txikiak. Normalin bere familian sagarrondak dazkatenak eta artisau egoera batean merkatura juten direnak eta hor saltzen dituztenak sagarrak. Eta inkesta bat egin genuen, gure fokoa, baino negozio ereduan alderdian hitz egitea da. Eta horretarako organizatu egin genuen business model canvasen 9 edo 11 laukitxon arabera inkesta hau, bai. Eta, atalak ziren bezeroen profila eta portaera, ekoizpen oztopoak eta kostuak, uzta eta merkaturatzea, eraldaketa, ezagutzaren transmisioa, merkaturatze kanalak, eta berrikuntzarako motivazioa ere bai, honi buruz galdetu egin genien, bai. Ondorio nagusiak, zer ikusi genuen? Behin, aztertuta. Bezeroen espezializazio handia. Normalin, ekoizle txiki hauek bezero bakarrari aurre egiten diote. Normalian, konzentrazioa dago. Hori puntu hona badago, konfidantza prozesu bat landu egin dute, baina bezero bakarra izatea ere bai arriskuak ikartzen ditu esku. Salmenta zuzenaren nagusitasuna. Beraiek berberak, norberak egiten du merkaturatze prozesua. Ez dute intermediariorik erabiltzen merkaturatze fase horretarako. Edo baserrian jasotzen dira nagusi. Logistika kontrola eta bezeroarekiko gertutasuna, lehenesten dutaren isla, kanpoko zerbitzuen erabilera oso urriarekin. Autetikotasuna balio zentral gisa. Bere negozio eredua, bere balioa, negozioaren balioa, naturala eta tokiko barietatea direla, hau da, beraiek pentsatzen duten beren negozioaren balio handiena, sagarrak tokikoak direla eta naturalak direla dela. Narrazio aldetik interesgarria, baina narrazio de historioa, narratiba potentegoa ere bai landu dezakegu gure sagarrarekin. Ahoz-ahoko historiaren babes sendoa. Beren bezeroen harrapaketa oinarritzen dute sortutako ospean. Hau izan nahi du, ez dute bezeru berriak bilatzen. Bizi guztitik izan dugun bezeroarekin segitzen dugu. Hortan ez dugu berritu behar, hori pentsatzen dute. Komunikazioa tradizionala da nagusi, telefonoa. Ez dute beraz digitalizazioa erabiltzen beren produktua ere bai eskugarri jartzeko edo komunikatzeko. Eta hemen aukera pila bat daude kontsumitzaile berriei ailegatzeko ere bai. Kostuak ekoizpenean konzentratuta. Kostu, esate baterako, ia 100 ekoizle fasean oinarrituta daude. Hau da, ezin dute denbora, ez baliabideak jarri merkaturatzeko, komunikatzeko, marketinga egiteko, edo ikerketa egiteko uzta hobetzeko. Ekoizpen fasean. Oso manuala da, eta kostu guztiak hortxe daude. Errentagarritasun mugatuta. Ekoizle bakarrak jakinarazten du irabazionak ditula. Besteak, a sobrevivir. Dakagu produktu on bat. Produktu bereizgarri bat. Lokala, naturala eta gure kulturarekin lotura handia dakana, baina ezin dugu hortaz bizi. Orduan, aztertu behar ditugu negozio ereduak eta ikusi, zemotatako aukerak dauden errentabilitate hori indartzeko. Eta berrikuntzan interesa moderatuta. Aldaketa proposamenak adierazten dituzte, salmenta, produktu berriak edo dibertsifikazioa, baina, ungo ira 40, orain dauden bezala mantendu nahi dira. Datuak ez ezik ere bai jolastu nahi izan genuen pixkat emaitzekin. Eta erlazioak edo korrelazioak bilatu, ea insight interesgarriak ateratzen ziren. Jakin ezazue lagina oso txikia da, eta orduan,
emaitzak ez dira errepresentatiboak, baino ideia bat ematen digute, bueno, ikusteko nola konportatzen diren, edo ze motatako kondukta duten ekoizle hauek. Bai, itzultzen, zer ikusi genuen korrelazioetan. Leku gehiagotan saltzeak emaitzak hobetzen ditu. Ekoizle hauen artean, korrelazioa dago kanalak irekitzarekin eta enrentabilitate hobeagoa izatearekin. Bale? Orduan, kanalak zabaltzea, merkaturatze kanalak eta estrategiak hobetzea, printzipioz, errentabilitatea handiagoa ekarri behar du. Bai? Irabazi gutxiago dituztenak berrikuntza gehiago bilatzen dute. Hau da, pura supervivencia. Bai? Gure negozioa jasangarria egiteko berrikuntza bilatzen dugu. Eta hau izan leike kanalak berriak zabaltzen, merkaturatze formula berriak bilatzen edo produktua eraldatzen. Baina bilatzen dugu hori. Eta bezero mota desberdinak dituztenak egungo eredua mantentzeko joera dute. Bezero bat edo gehiago daukatenak, gutxienak, ez dira salsa gehiagotan sartu nahi. Honela ondo gaude, ja bi hiru bezeroak mantentzea kostatzen zaigu, zeren nire koste gordina ekoizpenari doa, ezin dut erlazioa mantendu, eta orduan, honela ondo geldituko gea. Bai? Baina ikusten dezuten moduan, aukerak dauzkagu, negozio ereduetan, pixkat, eskua sartzeko eta proposamenak egiteko. Bai, fokua berrikuntza eta dibertsifikazioan jartzen badegu, bezero segmentu gehiagotan jartzen dute berritu, nahi, ez dutenak, esan dudan moduan, bezero segmentu gehiagotan jartzen dute arreta, banak eta kanal gutxiago erabiltzen dituzte, eta errentagarritasun handiagoa adierazten dute. Normala. Ondo noa? No me meto en fregaus. Bai. Bueno, lehenengo fase hau bukatu genuenean, ja pixkat sektorearen irudia, edo argazkia genekan buruan, eta egin genuen, bigarren pausua. Oie, pixkat inspirazioa bilatuko dugu, etorkizunean zer datorren, zemotatako tendentziak direan garrantzitsuak onelako sektoreetan, eta zer agertzen den hemendikan, zemotatako aukerak ikusten ditugun. Tendentziak aztertzen, ez dira berri, baina 3 tendentzia dira nagusi nekazaritza edo fruitu barazkien sektorean inpaktua dutenak. Tendentzia nagusiak jasangarritasuna eta xahuketaren murrizketa, elikagai funtzionalagoen ekoizpen eraginkorragoa eta digitalizazioa eta teknologia prozesu agrario eta produktiboetan. Zer da tendentzia da? Tendentzia da, merkatua mugitzen duen olatua, eta normalin konpainiak enpresak honien olatun gainean igo behar direla modu batean edo bestean. Ere bai, laguntzen du produktuaren potentzialtasuna ulertzeko. Gure produktuetan berritu dezakegu xahuketaren murrizketan, berritu dezakegu elikagai funtzionalak egiten, berritu dezakegu digitalizazioa, robotika, sensorika gure ekoizpenetan sartzen. Tendentzia hauek onelako ideiak ematen dizkigu. Joera interesgarriak sagarrari begira, adibidez, proteina alternatiboak eta landare jatorriko elikagaiak. Esan behar dizuet ere bai, moda hau ja kutsitxear doa. Izan da booma azkenengo 10 urtetan, estabilizatu egin da, eta ja tendentzia pixkat jaisten ari da, baina sagarrak ez dute proteina asko, baina esnak osasongarri moduan ere landu leike. Nutrizioa eta elikalai funtzionalen aldetik, zuntz eta antioxidatzaileetan aberatsak dira sagarrak. Orduan, hemendikan ere bai berrikuntza bultatu dezakegu. Nola berritu tendentzia honekin? Estetika aldetik defizitarioak diren sagarrekin produktu berriak bultzatzen. Azpialdeak edo bagazoa landuz. Eta honekin, merkatu berriak irekiz, zen bagazoa erabiltzen da ugari, abeltzentzako edo gizakientzako elikaduran. Eta ondio jangarrien ekoizpenean. Eta hau interesgarria da, subproduktu hau interesgarria da gure, zirkuitean sartzea gutxi gora bera. Nekazaritza regeneratiboa, klimaraktetako sistema, digitalizazioa, tendentziak esaten digute onelako joerak, gure negozio ereduetan sartzea, bagien interesgarria izango litzakela.
Bai, hau, tendentziak dira, ezta? Gure irudimenean gertatzen dena da. Bueno, ikusiko dugu abertzer egiten duten beste enpresak, kompetentzia, sagarren edo barazkien inguruan lan egiten dutenak, eta benchmarking bat egin genuen, produktu ezberdinak bilatzen, ze motatako produktuak berrinkuntzak ikusten genituen sagarrekin eginda. Gehienak ezagutuko ditugu eta seguro gure ingurumenean adibideak dazkagu honen inguruan, baina ikusik dugu ze interesgarria egin behar dugun lektura. Bai? Lehenengo jangarrien arloan ikusten duguna el mundo likido, likidotara botatzen garela, hemen sagardoa, barkatu, sagardoa, baino ere bai ezagutzen dugu el vinagre manzana, sagar ustia, normala eta erabiltzen duguna, baina eskubira jotzen badegu, ja ikusten dugu produktu berri hauekin kontsumitzaren multzo berrieri ere bai, pixkat ailegatu nahi garela, burbuiak saltzen, freskagarri baten moduan, sagarra freskagarri baten moduan, eskuinekoa da brandi bat sagarrekin eginda, bai? Eta eskerrekoa oso interesgarria da, zen dago tendentzia oso potente bat, segun ze belaunaldiak edo kontsumitzaile multzoak kafea alde batera ustearekin eta beste motatako edariak kafea ordez erabiltzea, bai? Txai latte edo matcha eta honelako gauzak, ezta? Modan daudenak, ere bai aurkitu genuen sagarrakin egindako latte bat. Ere bai, honelako, aukera dago sagarrarekin. Con el mundo sólido, bai, ez dago inbeste berritzearik, baino interesgarria da hemen jakitea tendentzia erosotasun aldera jotzen duela, konbenientzia, ready to eat, jateko errex diren snackak, konpotak, honelako produktuak, eta ere bai, sagarretetik egindako eztia aurkitu genuen, interesgarria. Ere bai, begirakadak botatzeko, bai? Baina, esa konbenientzia bada zerbait gure negozio horretan basartu behar deguna ere, bai? Bueno, pasako naiz, elikadura osagarriak, danak basatutuak daude el vinagre de manzana, dago orain moda ikaragarri bat gluzemiako pikoak kontrolatzeko, eta badirudi vinagrea, uztina, laguntzen dula hori mantentzea, estable mantentzeko. Eta orduan, buma ikaragarria egonda honelako pilulekin, gomitas, como los ositos, honelako pilulekin, kosmetikan ere bai erabili da, esan dudan moduan antioksidante ugari dazkala sagarrak eta oso interesgarria da kosmetika lantzeko, merkatu berri bat. Eta gero ikusi dugu fribak lantzen dituztela ere. Eta larrua egiten duten enpresa ugari ikusten ari ditugu sagarran oinarritutak. Beyond Leather ha creado LIP que tiene un 85% de origen biológico, procedente de desechos de manzana y que puede sustituir al cuero animal. Oso interesgarria ere bai, diversifikazioan pentsatzeko. Bai? Ikaskuzun nagusia, benchmarking hori ondoren da berrikuntzarako aukerak daudela, baina gainera produktu guzti hauek ondo bereiztutak eta narratiba on batekin prezio edo tiketa, saltzeko prezioa handia eta altua daukatela. Hemen marginei buruz ere bai hitz egiten egia, bai? Benchmarkinga ondoren kontsumitzaileen ikuspuntua pixka landu izan nahi genuen, lehenengo eta behin segmentazio estrategiko batea egin genuen, tendentziak ikusita, motatako joerak edo ze motatako benchmarkinga, eta 4 arketipo iruditu genituen, ez ez sakonduko, baina arketipo bakoitzak tendentzia esparru batean oinarrituta dago. Seme-alaba txikia dituzten familia konbenientzia bilatzen dute, osasuna bilatzen dute, kanalak ere bai eskura euki behar dute produktua, ezin dira asko mugitu, prezioa variable importante edo garrantzitsua da beraientzat, heldu nagusiak tradizioa, osasuna ere bai, motibatzaile handiak beraientzat. Kanala tradizionalei jotzen dute, azoketara joaten dira hitz egiteko, merkatuan dauden ekoizlekin gustatzen zaie. Prezioa interesgarria da, importantea, baino ez kritikoa.
bai? Profesional gazteak, berdin, konbenientzia, denbora ez galtzea, gazteak beti ready to beat, dana errestu, bai? Edo ja moztuta, edo ja prestatuta, ready to beat. Eta kontsumitzaile kontzienteak eta ekologikoak, ja balioak, kontsumo arduratsuak, kanalak, inpaktua bilatzen dituztenak, no? 4 arketipo bereztu genituen, eta 4 arketipo honekin fokus grupak egin getuen dastaketa bat. Dastaketa honetan, narratiba eta narratiben inpaktua aztertu izan nahi genuen. Eta oso interesgarria eta divertigarria izan zen, 4 arketipoko pertsonak izan genituen, baina azken momentuan adineko pertsonekoa ezin izan zen etorri, tarduan adineko pertsonekak barik egin genuen dastaketa, falta zaigu grupo honekin edo multzo honekin kontrastatzea. Eta zer egin genuen? Bueno, genozkan dastatzeko, dastaketa, naturala izan zen. Geneuzkan 4 sagar gordin, 4 zati sagar gordin eta 3 konpota. Sagar gordinak, golden gordina eta pink lady, sagar normalak merkatu eta supermerkatu nagusietan bilatu ditzakegunak, eta beste 2 muestrak reineta gordina ziran. Zergatik, ez genukalako sasoikoa etzelako errezilgo sagarra, eta orduan hartu genuen reineta, antzemana handia dakana, eta sartu genuen errezil sagarra bezala, bale? Eta gero 3 konpota. Bueno, eta fokus grupa, aroma, zaporea, textura, atxinigarria, eta zer beren, zer ikasi genuen? 3. eta 4. muestra, sagarra berbera zan. Sagarra berberatik aterako zatiak zian, bale? 3. Pink Lady, oso onoa, Golden oso ona, erreinetara ailegatu zirenean, beren dastaketa etzen nahi nona izan. Organilaktikoki, arraro xamar zela eta puntuazioa basua izan zen. 3. eta 4. sagarra, dastaket, goroitu 4. sagarra berbera dela eta hor sartu genuen narratiba. Sagarra hauek, gure lagunaen sagarrontik hartu dugu, errezil sagarra da, errezil sagarra oso importantea da gure kulturan, bla, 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 bla. Bai? Sagarra berdina, beren pertsepzioa guztiz aldatu intzun. Eta azkenen, sagarriko berena dea izan zen. Bai? Narratiba gabe, sagarra txarrena izango zen organoleptikoki, eta, no les apetezia, baina narratibarekin oberena. Eta berdin gertatu zen konpotekin. Narratiba berriro eta berriz ere importantena izan zen. Orduan, ondorio nagusena, jatorri lokala eta autoktonotasuna nabarmendu onarpena handitzeko. Narratiba sartu berdugu gure produktuari. Nola lantzen dugu hori merkaturatze kanale ezberdinetan. Hori da pentsatu behar duguna. Bueno, gero esan dudan moduan lankidetza estrategiak ere bai landu izan nahi genituen. Zen volumena edo espezializazioa ere bai interesgarria da, baina beste esparru batzuetan ere bai, lan egiten saiatu behar dira ekoizleak. Lankidetza arloan, etorkizunari buruzko inkesta egin genuen, eta ondorio interesgarriak atera egin dituen. Lehenengoa, konfiantza eta konpromiso partekatuta bilatzen dute ekoizpen txikiak lankidetza egiteko. Lankidetza inguruan ibiltzeko. Ez bakarrik ezagutza edo volumena lantzeko, konfidantza behar dute lankidetzan ibiltzeko. Ez dira kategoria abstraktu bat bakarrik. Jada, lankidetzan ari dira, eta ze motatako stakeholderrekin edo sozioekin lan egitea ere bai badakite. Bere izen eta bizekin, zeintzuk izan behar dira, honetin da biltzate. Eta azkenik ikusi genuen konborgentzia puntua haundila zegoen ikerketa osoan, ezta? Lehenengo fasean dokumentalki eta lehenengo argazkiarekin aurkitu genituen aukerak, kontsumitzaileen ikuspuntuarekin ere bai bat datozela eta aliantzaren estrategiekin bat datozela. Orduan ikusten genituen konbergentzia landu genezakela. Eta horregatik negozio ereduaren ibilbide berriak proposatzen ausartu ginen.
9 10 ibilbide dazkagu, baina bakarrik 3 fokua jarri genuen. Ibilbideak ez dira jarraibideak, bale? Ez da plan txikiak ere. Da, negozio ereduak aztertuta, ze motatako palankak aktibatu ditzakegu, negozio eredu bat edo bestea izateko, bale? Nire negozio barne, bai? Eta landu genuen nola negozioak, zer negozioak eta nori negozioak ibilbidetan. Lehenengoa, proposatzen dugun ibilbidea, bale? Norbaitek agien esaten du, mi me pega. Bueno, esperientziaren salmenta, artisautzari eta tokiko inpaktuari begira, bai? Helburua, sagarra produktu gisa, ez ezik esperientzia gisa eskaintzea, bisitak, tailerrak, turismo gastronomikoa, hemen fokua ez da sagarra. Da baserria, da sagarrondoa, da esperientzia. Gure bezero mota, tipologia espezifikoa da. Honelako esperientziak bilatzen dituztenak familiak, konprometituak dauden kontsumitzaileak, bale? Sagarra ez ezik, zebeste esperientziak saldu ditzakegun sagarraren arloan, edo ingurumenean. Kanalak salmenta zuzena, kostuen egitura, eskala txikia da, zen baserri bakarra da, baina marginak aplikatu leike. Marginarekin barrentelatita lortu genezaken, bai? Eta inpaktu ikaragarria komunitatearekiko dakagu modelo edo ibilbide honekin, bai? Ikusten dugun moduan, nori bidalituta dago ibilbide hau, bai? Eta badazkogu, gure ingurumenean, onelako esperientziak eta negozio eredua daukaten ekoizle txikiak, Osea, ez gaude dan inventatzen, baino, aztertzen nahi gea. Zemotatako palantak behar ditu? Diferentziazion, esperientzia, bereiztasuna, artesautza, komunitatea, binkuloa hori, bai. Bigarren ibilbidea, kontsumo joeretan oinarritetako berrikuntza. Hemen bai, sagarra da protagonista eta sagarraren eraldaketa transformazioa ere. Eta berrikuntza hortik dator. Sagarraren tratamenduarekiko. Eta zemotatako negozio eredua izan leike hemen lan egiten duena. Balio proposamena, produktu natural eta lokalak, formatu berritzaileetan, kanalak denda espezializatuak, azokak, oreka, kanal berriak bilatzen, bai? Transformazioa, ikusi dugun moduan benchmarkingean, mota diferenteko produktuak landu ditzak leike. Kostuak, hemen bai, normalian pixkat volumena ja bilatzen dugu, batez ere merkaturatze formulak bilatzeko edo distribuzioa lantzeko, bai? Eta pixkat ja kooperatiba arloan sartzen gea, primer grado, lehenengo graduko kooperatibetan, ja pixkat volumena lantzeko, bai? Transformazio prozesu eta merkaturatze prozesu horretan berrikuntza bultzatzeko. Honelakoa izango leike bere negozio eredua, eta hirugarrena volumenara doan negozio eredua da. Bai? Lehenengoa, sagarra ez da protagonista, esperientzia saltzen dugu, sagarrondoa baserrin ondoan, bigarren, sagarra bai da protagonista eta berrikuntza sagarren arloan egiten da, eta hirugarrenean, sagar gordina saltzen dugu, baino belumena bilatzen. Bai? Kooperatiba egiten, enpresa handiak normalki ere bai esan leike. Nire bezeroa normalian ez da kontsumitzaile, azkenengo kontsumitzailea B2B. Beste negozio bat izan leike, retail adibidez. Eta hemen bilatzen deguna, ikusten dezuten modua, ez da inbeste errentabeleak izatea, baizik eta kosteak txikitzea. Ikusten dezuten modua, 3 ibilbide ezberdin, sektorearen berarrei frente egiteko. Eta aliantza ezberdinekin, eta bezero ezberdinekin, eta esparru ezberdinetan ere lan egiten dute. Hau ezan gure proposamenak. Tarduan, ikerketaren ondorioak ja bukatzeko sektorea, gaur egun gegoreak komplikauta da. Kompetentzia handia dakagu, lehiakortasun handia, normalean prezioan oinarritakoa, baina produktu berezi bat dakagu, produktu bereizgarri bat dakagu, narratiba potentea duena, kontsumitzaileak narratiba hori baloratzen du eta pagatzen du. Orduan, hori dana ikusita, zemotatako berrikuntza egin dezakegu gure ekoizleen artean, zemotatako ibilbideak bultzatu. Lan hau bakarrik ekoizleak ezin dute bultzatu.
lan orokorra da, bai. Ekoizleak, kontsumitzaileak, ikerketa zentroak, instituzioak, danok egin behar dugu sektoreak berriz berreskuratzeko, zen potentzialtasuna dago, daka. Eta gure narratiba, gure kultura ere bai babesten du. Orduan, ez bakarrik nostalgiangatik, baizik eta errentablea izan litzatekelako, Resil Sagarraren ibilbideak, edo negozien ibilbideak berritu gota guztien artean impultsatu. Eta, ja, bukatzen dut, zein ja Jonek 2 minutu, 1 minutu, gelditzen direla esan dit, baina, bueno, eskerrik asko partxazagatik, entzuteagatik, presnago zuen galderei erantzuteko, informazio asko dakagu, pentsatu urte eta pikoko ikerkuntza izan dela, 30 minutuetan kontatzeko zaila, orduan zerbaitetan sakondu nahi baldin badezu, hemen zaudetenok edo etxean zaudetenok, ni prest. Mila esker. Mila eskerra naiz, eskerrik asko. Gauza asko entzun ditugu eta ziur galderak ere egongo direla, beraz, online zein hemen presentzialki galderaren bat egin ebali madu norbaitek, atxe ezala eskua, eta guk helaraziko diogu Anaixi zuzen ere. Zerrez? Hala, jazta. Bota. Unetxe bat. Nik uste neurri baten esan dezula, ez? Baina hemengo ekoizle daukate zailtasun handi bat, eta da orografia. Oso menditsua da, eta horrek muga asko dauzka, ez? Eta nik uste gakotako bat izan ibilbidea bestia edo bestia, igual bai badala teknifikazioa, ez? Horren ingurun nahiko bazen duk zerbait gehiago aipatu, eta gero bestia da, zukoin estrategia bat markatu beharko bazen du, ze ibilbide askotatikan 3 jetxizea, baina 3 ibilbide, bide gurutzen utzi gaituzu. Orduan, 3 ibilbide hoitako zein hartuko zenduke? Zuk daukazun ezagutzatikan, ze gu behar deguna ez da esatia aukera edana daude, baizik eta zein aldeko apustua egin beharko litzake. Bale, eskerrik asko. Nandekan, lehenengo gauza, ereduak ez dira baztertzaileak elkarren osagarri izan daitezke. Azkenengo galderatik hasita. Ezagutzen dezute denok Marlen Sagarra? Marlen, telebistan ikusi ditugu iruzkin pila bat. Marlen Sagarra agian adibide interesgarria da. Gutxi gora bera, lehenengoa esain beste, baino 3 ereduak bat egiten duena. Marlen ez da bakarrik enpresa bat, da komunitate oso bat, regio oso bat, hemen euki dezakegun bezalakoa, Marlen Sagarra ekoizten duena. Orduan, komunitateen inpaktu ikarragarri daka, kooperatiba, lehenengo eta bigarren grautu kooperatibetan pixkat antolatuak daude, volumena dakate, ekoizle txikietik oinarrituta volumena dakate, teknologia eta teknifikazioa volumenagatik ere bai sartzen dute bere ekoizpen prozesuetan, bai? Eta gainera, hori, kosteak txikitzen ditu, murrizten ditu, eta errentabiliteta ere bai handitzen du, baino konpromesua, komunitatearekiko konpromesua hain indartsua dela eta giza baliabideak, madre mia, kafia falta zait. Erresa da berarentzat mano de obra hori lortzea, belaunaldi erredabarekin ez dakate problemarik, ze komunitate osoa negozioan dago. Puntu batean edo bestean, kooperatiba batean edo bestean, prozesu osoa menberatzen dute. Ikerkuntza, ekoizpena, merkaturatzea, komunikazioa, gure telebistan ikusi ditugu iragarkiak. Eta Sagarren inguruan bilduta dago. Eta da, erregio zabal bat, uste dut, Italia eta Suizen artean dagona.
adibide interesgarria da. Zen, ibilbideak, batzen ditu, gutxi gora bera, no? Volumena, baino ere bai, diferentziazio hori, narratiba, kontsumitzei ailegatzen geha, bai, esperientzia ere bai. Saldu leike zen komunitatean, onerako bisitak egiten baldin badugu eta ekoizpen prozesuan parte hartu edo ez dakize beste prozesuetan, uste dut adibide gisa interesgarria da behiratzeko. Hiruak batera. Kombinaziona, ez? Hiruak batera, bai. Zuk horren aldeko apustu ingo zenduke? Hombre, instituzioen laguntzarekin, bai, baina hori egiteko finantzarka eta behar da, formakuntza, trebakuntza, baliabideak, ez da erresa hori egitea, horregatikan hiru zatietan elkarbanatu ditugu, no? Eta gero, ekoizle bakoitzak pentsatu ditzala, bale, orain zer egin barret, nire hausnarketa propioa, ez dut, ze motatako baliabidea dazkat, ze motatako jardueretan ona nahi, ze motatako kosten estruktura dazkat, ze motatako bezeurekin lan egiten dut, eta orduan, benga, ze ibilbidean ikusten den neure burua, eta ze palankak behar ditut ibilbide bakoitzera llegatzeko. Palanka ezberdinak dazkago ibilbide bakoitzean. Bai? Baina bakoitzak bere prozesua egin behar du. Zen, Jonek esan du moduan, sagar, barietate, ugari dazkagu, pertsonak ugari garelako, eta negozioak ere. Eta ekintzaileen nortasuna ere bai ezberdina da. Badago ekintzaile batzek, komunitatearekin lotura handia dakana, eta beste batek, profesionalizatua edo teknifikatua dakan bere negozioa, eta beste era batera, mota batera ere bai bideratzen duena. Zein da ona, zein da txarra? Segun. Niretzat, oberena? Marlen. Jo, egiten ari naiz publicidad, No cobro comisión. Zaleke. Teknifikazioari buruz? Bai, teknifikazioa lortzeko, normalen volumena behar dugu. Eta volumen hori landu dezakegu bai, gure negozio barruan edo lankide txasparru batean. Hori beharrezkoa da. Eta bai, gu inpultsatu behar dugu, baina hori bai unibertsitateak lan egin behar du, horren inguruan. Baina bai, ekoizleak ere bai parte hartzeko prest egon behar dira. Honelako dinamiketan parte hartzeko eta bere negoziaren tripak irekitzeko, lankide esparroiek bilatzeko, generositatea handia izan behar dugu baita. Baina teknifikazioa, bai, segun ze motatako negozio ereduari edo sektoriati joan nahi garen, ezinbestekoa da. Eta gainera, urrengo belaunaldirareko, ere bai, beren profesional irteerarako, sektorek teknifikatu bat askoz interesgarriagoa da. Robotika, sensorika, interesgarria da erakartzeko nerako talentua, baita. Artisautza ondoa dago, baina beste gauzak bilatzen ditugu baita ere. Bai. Esan dezun, hasieran ustet, errezil sagarraren 170 sardotegira dijo. Bai. Ez? Eta nik badakit, Ibarbi adibidez kooperatiba saiatzen nahi da, bere dependentzi hori, nolabait, gutxitzen. Hori da. Baino, azkeneko eszenario edo oberena iritsi bitarten, litzake logika baten barrunen egongo sagarrotegiko negozio horretan ere beraiek parte hartzea? Jo, superinteresgarria. Ez? Saldu beharren dana, beraiek sartu transformazio. Ez dakit, esan nahi zut, porque badakit beraiek sartzen nahi dira, zumok, sagardoa ez diren... Dultzea, ez dakitzen, sagarran freskon, eta horiena, baina, bueno, esan duen bezala, 170 sagarrotegia jo. Eta sagarrotegiko negozioa, ja beste bada. Eta hor dago la guerra dela, ez? Del prezio. Zurekin nago, eta gainera, negozio horretan parte hartzea ere bai, bere negozioen menperakotasun hori ere bai lantzen du, eta oso interesgarria izango leike. Egia da, sagardoen sektorea nik ez dudala menperatzen, bai? Gordin sagarrak edo beste subsektoretan zentratu garela, baina ikusi mundu likidoaren tendentziak
ere bai, brandia, latea, osea, mundu likidoan berritzeko aukera ikarragia dazkagu. Hora, sagardokin, no? Sagardotxekin batera egin dezakegu, ero bestera batera, no? Bultzatu ditzakugu honelako produktuak, subproduktuak. Ba, galdera politxa izango leike. Bai. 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 Kuriosidade bat, Bai, bai. Nola, aipatu dezun, ekoizleen artean, inkesta bat egin zenutela eta abar, eta batek esan zuen, irabazi onak zituela, ba, hori izango da eredua, ez da? Gakoak nun dauden jakin leike, edo bat ondo badijua, bestek esaten du, ondo badijua, honek iten duna egin dezakegu, ez da? Besteak justu, eta baten bat etzela llegatzen, zenbaki gorrikin, bukatzen zula hilero. Baina, bueno, inkesta anonimoa zan, bai, eta horrela mantendu nahi izan dugu, baina bai, segurazki ondo dijoan ekoizle horrek, erakutsi dugun negozio eredu baten adibide izan lik. Bai. Ja, bakit, saiatzen ari naiz. Bai, bueno, ez dut izenagatik eta galdetzen, esan nahi dut zein zan bere eredua. Geratu nez pentsatzen, volumen handia zeukan igual, eta horregatik ondo zijoan. Merkatu tradizional berezi baten saltzen zuen da bezero oso ona zeuzkan. Transformatu egiten zuen eta arrakasta izugarria zeukan saltzen zuen horrek. Transparente izango naiz, ez dakit, baina volumenekoa ez. Zen ekoizle txikiekin zen inkesta hori, txikiekin, ba. Etxian baserrin sagar ondoak dazkaten pertsonak eta azokera juten direnak eta bar, ez da txikiak zian, bai. Bai. Eta bigarren kuriosidade bat da nola aipatu dezun narratibaren garrantzia, ez da? Eta iruditzen zait, psikologiak zenbat eragin duen konsumitzen dugunean. Bueno, hor propagandaren industria ikaragarri hori dago. Zer egin laike igual gure sagarra edo zein produkto tradizional bultzatzeko alde hortatik edo... Jo, ba, bitu, gero sakonduko dute nirekideak, baina segun ze segmentu motari bideratzen dugu gure eskaintza, narratiba aldatzen da. Ikusi dugun moduan, pertsona nagusiak adibidez ez dute hainbeste prezioa bilatzen, baina kanal tradizionala baino, ezta? Orduan, merkaturatze formulak ere bai, aldatzen dira, eta merkaturatze formula diferentetan narratiba ezberdina landu dezakegu, baina landu behar da, marka landu behar da, marka potentea, errezil zagarrako marka landu behar da. En el punto de venta, teknologia edo digitalizazioa ere bai abi dezakegu. Oso erresa da QR bat jartzea, errezilgo sagarren postuaren ondoan, eta informazioa guztia hor edukitzea. Azoketan edo kanal zuzenetan narratiba, ekoizlaren narratiba kontatzen, nondikan datorren, ez datorren. Gauza ugari egin dezakegu, narratiba hori kontsumitzaileei ailegatu dadin. Baina oso interesgarria da, hau da, bi gauzak, segun ze segmentuari narratiba ezberdina, segun ze segmentua kanala ezberdina, baina oinarri berdina, ez da, transmititzea zer den gure sagarra eta ze onurak dazkan gure sagarrak. Baina teknologia erabili behar dugu, berriz, bueltatzen naiz Marlenen kasora, telebistan egin dituzte kanpainak. Imaginatu, ze motatako narratiba ere bai potentia dakaten, no? Eta hor, makinaria ikaragarria dakate marketinga egiteko. Gu dakagu? Ahal izango gea, honelako makinaria sortzea, danak marka baten inguruan lan egin, no? Dezagun? Bai. Generositate hori, no? Denon artean zerbait eraikitzeko. Nire ikuspuntutik. Barkatu? Jatorri izendapen bat den aukera, biertoko Bai. sagarra badauka. Bai. Hori pixka begiratu duzu edo...
Ez dugu begiratu, baino ni badakit beste esperientzia prebioentatik, onelako seioak garatzea lehenengo momentuan inpaktu positiboa dakala, ni ikerko egin dut Vinos de la Rioja eta onelako marka, denominaciones de origen, eta lehenengo momentuan inpaktua positiboa dakate, salmenta bultzatzen dute, eta kontsumitzaileen buruan sartzen dira, narratibarekin, mantentzea zaila da, baino berritzea asko kostatzen delare. Baino bai, hasierako puntu interesgarria izango leike, honelako denominación de origen bat bultzatzea. Gehiago? Osondo naiz, mila esker. Zai. Gero izango dugu aukera, gauza gehiago garatzeko, beraz, eskerrik asko, eta horrengo izlariari paso emango digu. Mila esker, txalbero bat, eskerrik asko. Gauza asko esan dizkigu, hain zuzen ere Anaisek bere hausnarketan, eta Donostiko zinemaldia astera doala, film bat etorri zait burura. Sagardo etxearen arauak, las normas de la Casa la Sidra, jabeatzen da 1989koa, Leister Mendela orden pasatxo beteko dituena, eta besteak beste Michael Caine, aktorea tartean zena. Bueno, pixka zinea, gaurkotasuna eta hain zuzen ere sagardoa aipatu ditugu, eta ondoren urrengo ponentzieri ongi etorria emango diogu. Izan ere, izenburua alakoa du, zeta belaunaldiaren gazten konsumen ohiturak. Eta esan dut, Kontxo, zeta nire garaiko konsumo ohitura dira. Eta gargo izan esan dit bikoteak ez dion zurea zeta-zetarena zen, oda zorriei aurre egitarena. Duen, karo, goizean goiz badakizu handik esnatu gabeak eta holako hankasartza egiten ditugula. Orduan, atzo jartzen hasi nintzen, kokatzen hasi nintzen, ea belaunaldi bakoitzak ze ondorio edo ze ezaugarri zituen, eta esaten da zeta belaunaldia 1987-2012 bitartean gehi edo gutxiago tarte horretan jaiotakoen belaunaldia dela. Aro digitalekoak dira, internet eta mugikorrarekin jaiotakoak hain zuzen ere, elementu digitalekin komunikatzeko joera dute, komunikazio sare nagusia ohi dute, hain zuzen ere, teknologia eta sare sozialak ondo menperatzen dituzte, jakitu dira gai sozialez, bai ingurugiroaz zein osasun mentalaz besteak beste, YouTuber tutorialak erabiltzeko joera omen dute, espiritu berritzailea, hain zuzen ere, dirutikat lanean beste zerbait bilatzekoaren aldekoak omen dira, konsumoan erosteko eta produktuen marken berri plataforma digitalen eta gaien sorkuntzatik jasotzen dute besteak beste, eta informazio iturri ezberdinak dituzte, une berean lana egiteko. Oida gehiago du gutxiago, Z generazioaren, okerrezpanagon, nundik norakoak, eta izan ere, hortaz itzeingo diguna, Leire Bega izango da. Prosumer Lab, marketing ikuspegi batetik, merkatu azterketak eta marketing eta garapen komertzialak garatzen dituen erakundekoa. Hementxe dugu, Leire ezaguna dugu, ez dugu iaz ere hementxe izan gendun, eta berak azalduko dizkigu, hain zuzen ere, Z generazio edo belaunaldian gazteen kontsumoiturak. Leire, ongi etorrita nahi duzunean. Bueno, egunon guztiei, eta oso ondo aurkeztu digun bezala, Jonek belaunaldi honen inguruan egon gera lanean azkeneko urte honetan, proiektua Landaolarekin eta Basput klasterarekin batera aurrera eraman dugun ikerketa bat izan da, eta misioak 2024ko konbokatorian atera genuen proiektu bat izan zen. Pixkat ze ikusiko dugu aurkezpen hontan, sarrera bat izango dugu, gero proiektuaren helburuak edo ikerketaren helburua zein izan den ikusiko dugu, ze metodologia erabili dugun ere ikerketa hau aurrera eramateko, ikerketaren emaitzak ikusiko ditugu, eta azkenik ondorio batzuk. Ez naiz hemen sakonduko, aurretik oso ondo azaldu dutelako zer den Gipuzkoako elikagai misioa, baina, marko horren barruan eta ikuspegi horrekin egin dugu pixkat ikerketa hau. Ikerketaren helburua, aurretikan esan bezala ere,
proiektu honen helburua izan da Z belaunaldiak kontsumitzaileak, Z belaunaldiko kontsumitzaileak nola kontsumitzen dutenean zer hartzen duten kontuan, eta beraien erosketa ohiturak ulertzea. Modu honetan ere, zuei eta industria osoari informazio hori baliagarria izateko eta zuen marka desberdinen eta ekoizle desberdinen egunerokotasunean informazio guzti hori presente izateko, belaunaldi hau abordatzeko. Ze fase izan ditu ikerketa honek? 2 fase nagusi, fase kualitatiboa eta fase kuantitatiboa. Fase kualitatiboan hasi ginen duela urtebete, pixka gutxio, unibertsitateko ikaslekin dinamika bat egin genuen, azkenean unibertsitateko ikasle hauek belaunaldi honetako kontsumitzailea dira, eta oso interesgarria izan zen, beraie kontsumitzaile bezala eta belaunaldi honetako kontsumitzaile bezala, nola abordatzen duten gai hau eta ze proposamen egiten dituzten. Gero guretzako oso baliagarria izan bai da, beraien ikuspuntua ikerketa guztian. Fase horrekin bukatuta, fokus group bat egin genuen adinontako kontsumitzaileekin, pixkat guk ere sakontzeko gaian eta hasierako hipotesi horiek sortzen hasteko, eta fase kualitatibo guzti horren ondoren fase kuantitatiboan sartu ginen. Hor, kontsumitzaileen inkesta izan genuen, ikerketa guztiaren fase nagusiena esango genuke, eta ateratako ondorio batzuekin, azkeneko fase baten murgildu ginen, nun neuromarketingeko metodologia erabili genuen. Aurrerago azalduko ez dut ondo zer den neuromarketinga, eta ze emaitza ematen dizkigun. Hasi aurretik, ere oso ondo azaldu digute zer den Z belaunaldia, hor adinarekin eta urteekin, segun nun begiratzen dezun, aldaketa egon daitezke, baina hori, urte bat gora, bi urte gorako gauza da. Gaur egun Euskadiko biztanlerian 11% da, jarraian izango genituen millennialsak, nun aurrerago ere ikusiko dugun belaunaldi horren beste ikerketa bat, nun gaur egun 30-44 urte bitartean dituzte, eta ja ez dira hain teknologikoak, izan da, badira ere, baina ez dira Z belaunaldikoen bezain natibo digitalak, eta gaur egun Euskadiko biztanleriaren daukan pixuan 19%koa da. Gero izango genuke isa belaunaldia deituriko belaunaldia, nun gaur egun 45-60 urte bitarteko kontsumitzailea diren, eta hemen beraien ohiturak sendoagoa dira, asentatuagoa dira, eta beste mota bateko driverrak edo faktorak ez dituzte kontuan erosketak egiterakoan. Eta azkenik izango genuke, eta hori Euskadiko biztanlerian 24% izango zen. Hor da, ikusten dugu nola dagoen gure biztanleria gure gizartea banatuta. Eta azkenik izango genuke baby boom-a, nun gaur egun 60-80 urte bitarteko kontsumitzailea diren, 24% suposatzen digu gure gizartean, eta hemen beste mota bateko ohiturak ikusten ditugu, nun tradizioa, lehigeltasuna, ohitura diran oso garrantzitsua kontsumitzaile hauentzako. Ikerketan sartuta, esan bezala egin genuen inkesta bat kontsumitzaileekin, belaunaldi hontako kontsumitzaileekin, nun 366 kontsumitzaile inkestatu genitun, Euskadi mailan egindako ikerketa bat da, 152 Bizkaiko kontsumitzailea dira, 122 Gipuzkoakoak eta 116 Arabakoak. 153 emakumeak izan dira, eta 145 gizonezkoak. Zein da etxe horietako errealitatea, azkenean ere badakigu belaunaldi bat dela, nun 10 urtetan asko aldatu daiteken beraien errealitatea, baina ikusten dugu 156 gurasoekin bizi dela edo jaiozen etxean bizi dela, jarraian 127 bikotekidekin bizi dela, pixkat zeta zarri buruz hitz egingo genuke, eta pixua partekatzen dute 11% nun horregon daitezke ikasleak, kanpoan ikasten dutelako, edo baita beraien lehenengo independentziako esperientziak. Pixka zentratuz eta helburua da ezagutzea kontsumitzailea hau eta ezagutza belaunaldi hau, nor da eta nola kontsumitzen du Euskadiko zentenial kontsumitzaileak. Badakigu belaunaldi honentzako bidaiak eta esperientziak oso garrantzitsua direla, eta horrela deklaratzen dute beraiek. Jarraian kirola eta ongizatea eta ondo sentitzare oso garrantzitsua da, eta 3. postu baten izango genuke gastronomia eta sukaldaritza. Hor ikusten dugu esperientziak ze garrantzia daukan belaunaldi honentarako,
nun 3 alderdi hauek esperientziarekin oso konektatuak daudelako. Inkestatuaren 42%ak dio, astean 2-3 aldiz egiten duela kirola. Hau beste belaunaldi batzuekin alderatuta, badago aldaketa nagusi bat, aurretikan ere hori komentatu da, hau da nun beraien helburu nagusia sasoian mantentzea dela, jarraian osasuna hobetzeko, eta ja fisikoki ondo ikustea, eta 3. aukera bat bezala izango zen. Baina hemen ere ikusten dugu belaunaldi honek aldaketa bat, desberdin ikusten dula kirolaren egitaren helburua. Aldi berean, aurretikan ere esan bezala, inkestatuen 22%ak dio adierazten du sare sozialak bizimodu osasuntsu bat eramateko, osasungarriari eragiten duela. Badakigu ere sare sozialetan perfil asko daudela nun errezeta osasungarriak eskaintzen dituzten beraien edukietan, kirolarekin zerikusia duten edukiak ere, eta, bueno, 22%ak deklaratzen du benetan kontuan hartzen dula sare edo kanal horietatik jasotzen duen informazioa bizimodu osasungarri bat jarraitzeko. Baina, ere garrantzitsua iruditzen zitzaigun jakitea lineal baten daudenean edo salmenta puntu baten daudenean kontsumitzaile hauek zerri erreparatzen diote. Badakigu prezioa, marka edo produktuaren tamaina garrantzitsua dela, baina zer gehiago begiratzen du, nola komunikatu behar dugu produktu horietan, pakainean edo produktuaren inguruko narratio horretan, zerri erreparatu behar diogu kontsumitzaile gazte hau erakartzeko. Bueno, ikusten dugu nola osagai zerrenda eta nutrizio informazioak oso garrantzitsua diren belaunaldi hontarako. Bai dedikatzen dizkiotela segundu batzuk produktuari buelta emateko, irakurtzeko eta bar. Produktuaren jatorriari ere erreparatzen diotela esaten dute belaunaldi honek hori esaten du, baina aldi beran ere 21% esaten du ez dula erreparatzen eta zuzenean erosten dula. Belaunaldi honen inguruan beti esan da ez dutela sukaldatzen, ez dutela denbora pasatzen sukaldean eta, baina ikusetzakegu 24% adierazten dula normalean sukaldatzen dula bere egunerokotasunean, eta 40% aitortzen du batzutan egiten dula. Beraz, hemen ikusi ezakegu ez dela belaunaldi bat nun ez dun sukaldatzen, oraindik presente dagoela hori beraien etxeetan edo beraien egunerokotasunean, baina aldi berean ikusi zakegu nun inkestatuen 47% aitortzen du plater prestatuak edo platos preparados kontsumitzen ditula astero. Orduan, honek ez du esan nahi ez dutela sukaldatzen eta horregatik kontsumitzen dituztela plater prestatuak ez, baina argi dago batera, bi errealitate horiek batera konbibitzen dutela beraien egunerokotasunean. Zergatik kontsumitzen dituzte plater prestatu hauek? Bueno, argi dago, 48% diola azkar eta errez prestatzen direlako produktu hauek eta gutxiago zikintzen delako sukaldea. Baina, 29% ere aitortzen du, unibertsitatera eramateko edo lantokira eramateko aukera oso errexak eta azkarrak izaten direlako askotan. Eta gero ere azkenik, 20% aitortzen du produktu berriak probatzea ere gustatzen zaiola. Azkenean ere, belaunaldi honek badauka zertxo bait, hor produktu berria probatzeko, eta, horrera aukera bat zabaltzen zaigu zentzu honetan. Zer daki zeta belaunaldiak tokiko euskal jaki eta dari buruz? La gran pregunta, ez? Ze uste, hasieran genituen hipotesi guzti horiek, ez jakintasuna, eta bar, benetan horrela da? Goazen ikustea. Ze kontzeptu lotzen ditu zeta belaunaldiak bertako likagaietatik? Beraientzako da, dira, kalitatzeko produktuak, kilometro zeroko produktuak eta barazkiak. Hori da, beraiet top of mindean dauden 3 kontzeptuak, espontanean esaten dutena. Baina aldiz, galdetzerakoan zerrekin lotzen duten edo zer da beraientzako tokiko produktuak kontsumitzea, ikusetzakegu 76% batentzako da ekozei txikiei edo tokiko negozioi laguntza ematea, produktuaren kalitatea eta freskotasun handiagoko produktuak direla, hemengo inguruko enpresen produktuak direla, eta landa inguruan eta pesaiak babestea dela. Hori da pixkat beraien imaginarioan dauden kontzeptuak tokiko produktuen inguruan. Ze 3 produktu dituzte horla nabarmen beraien buruetan? Idazabal gazta, beraientzako da el top 1 de
tokiko produktua, jarraian tomatea, beti agertzen dela, berdin du, ze belaunadi, ze kontsumitzaile aztertzen ari gera, bereziki txuleta mentzionatzen dute. Hori da, beraien buruan dagoen informazioa. Baina ere hemen kuriosoa da, galdera hau egiterakoan eta galdera ireki bazan, espontanean, nola, 3 marka, bai Kaiku, Euskolabel eta Idiazabal, agertzen dira produktuaren inguruan galdetzerakoan, ez marken inguruan, baizik eta produktuen inguruan. Orduan, hemen ikusten ditugu, ze 3 markak daude oso presente belaunaldi honen imaginarioan tokiko produktuei buruz hitz egiterakoan. Aldiz, kategoria zehaitzei buruz galdetzerakoan, ikusten dugu, aukera hauek eman genizkien inkestatuei, eta ikusten dugu nun gazta, txakolina, barazkiak, esnea eta sagardoa dira el top 5 de kategorias. Beraientzako, hoie dira euskal produktuen 5 kategoria esanguratxonak. Tamen interesgarria da grafikontan ez bakarrik top 5arekin geratzea, baizik eta gero nun arraina, ardoa eta arrain kontserbak ze presentzia txikiagoa duten, batez ere ardoa eta arrain kontserbak, tokiko produktu bezala identifikatzerako orduan. Beraientzako, 3 kategoria horiek gure industrian garrantzia dutenak ez dira tokiko produktuak edo gutxi batzuentzat dira tokiko produktuak. Markei buruz ere sakondu genuen pixkat hemen kasu hontan eta jakin nahi genuen gazta klikatzerakoan argi dago Idiazabal gazta esaten dutela, txakolina esaterakoan, hemen dago Gipuzko eta Bizkaiako kontsumitzaileen artean desberdintasun bat, Bizkaiko kontsumitzailea Gorka Izagirre marka esaten dute eta Gipuzkoarrek Txominetxaniz. Barazkien inguruan Euskolabel marka agertzen da, esnearen kasuan Kaiku da, ikusi dugu lehen ere, garailea esango genuke, baina Bizkaiko kontsumitzaileen kasuan ere Bizkaia esnea ere aipatzen da. Sagardoaren inguruan Saizar eta Petritegi agertzen dira, Aragi eta Arrautzen inguruan Euskolabel, hor beste marka batzuk egon daitezke, baina kontsumitzailetzek aderentzako Euskolabel marka dira, eta gero ikusi egon bezala presentzia txikiagoa duten kategorietan, ardoaren kasuan, mentzionatu dutenen artean, Rioja Alavesa eta Marqués de Riscal agertzen da, arrain kontserben artean, Arroiabe, Kalbo eta Ortiz, jogurraren kasuan, batez ere Gipuzkoarrek esaten dutena, Mahala eta Goenaga agertzen dira, eta azkerin Garagardoaren kasuan, Keller eta San Miguel. Hemen ere, Bizkaia eta Gipuzkoaren artean desberdintasun bat dago, eta batez ere Kellerren kasuan, Donosti aldeako jendeak erantzundako zerbait. Badakigu bi Garagardoak ez direla euskaldunak, baina, hor dago beraien imaginarioan hori da, dagoena. Non erosten du kontsumitzaile hau, ez? Nun dago kontsumitzaile hau beraien gana hurbiltzeko? Argi dago, orokorran kontsumitzaile guztia bezala supermerkatuan daudela, 97% horrela aitortzen du, eta hipermerkatutan ere presentzia daukate. Aldiz azokak eta kanal espezializatuan, presentzia asko txikiagoa da belaunaldi honen kasuan, beste belaunaldi batzuekin alderatuta. Nola zergatik erabakitzen dute, hautatzen dute erosketa kanala? Prezioa. Ez, badakigu, aurretikan ere aipatu da, prezioa azkenean asko balditzatzen duen faktore bat da, eta beraiek kanala aukeratzen dute prezioaren gatik. Eta baita etxearekiko edo lanarekako hurbiltasuna, ez? Azkenean azkar egin behar den zerbait da, eroso egin behar den zerbait da, eta gertu egotea. Baina baita deklaratzen dute produktuaren kalitatea garrantzia daukala, eta ere produktu aukera zabala izatea. Hau ere arraroa izan daiteke hau esatea, badakigu retail modeloa gaur egun ze noranzka hartzen ari da, ez? Mercadona, Lidl eta Aldi bezalako aukerekin, nun produktu aukera zabala ez dan. Baina beraiek hori deklaratzen dute. Eta egia da, Euskadiko errealitatea, estatu mailanekin alderatuta, desberdina izan daiteke, orduan, agertu daiteke faktorea garrantzitsu bat bezala ere. Baina gero ere eskaintza eta promozioa dituen establezimendua, nun aurretikan aipatu dituen 3 establezimendu horiek ez duten modelo hori. Orduan horre ulertu ezakegu pixkat aukera hori. Produktuak erosterakoan zerri erreparatzen diote. Kalitate eta prezioen arteko harremana, ez? Pixkat oreka hori bilatzen duten. Gero, kalitatea, produktuaren kalitatea eta gero prezioa. Orokorrean,
prezioa da, ere beraientzako baldintzatzen duen faktore nagusiena. Produktua tokikoa izatea, eta produktuaren marka, ikusi ez dute, 4. eta 5. maila baten gelituko ziren, beste 3 oso urruti egonda. Zerekin lehiatzen du erosketaren gastuaz eta belaunaldia, ez? Hau da oso galdera garrantzitsua. Ikusten dugu, lehenengo galderan ikusi ditugun erantzunak, bidaiak eta ieraldiak hori, esperientziak dira, benetan, belaunaldi honentzako garrantzitsua diren gauzak. Eta hau da, 58 batek horrela aitortzen du, dela zuzenean beraien konprako edo erosketaren gastuakin lehiatzen duena. Jarraian izango genuke jatetxak eta deliberiko janariak, non, azkenean, konbibitzen du nere erosketako gastuarekin eta momentu berdinak asetzen ditu, eta azkenik etxeko gastuak izango ziren. Gero ere, galdetu nahi genien, ze pertzepzio duten tokiko produktei buruz eta nola ikusten duten, ze presentziarekin ikusten duten kanal desberdinetan. Ez, hor argi dago, bai azokak eta bai denda espezializatuak dira tokiko produktu gehien dauden kanalak, batez ere azokak, ez? Ez da beraiek frekuentzatzen duten kanal bat, baina argi daukate nun dauden produktu hauek, bai azoketan eta bai denda espezializatutan. Eta gero, sakondu nahi genuen, retailer desberdinetan nola ikusten dituzten, ez? Eta, ikusten dugu, bai Eroski eta BM, hemengo bi kate direnak, presentzia handiago bat ikusten dutela tokiko produktuen presentzia handiago bat ikusten dutela. Eta azkenik esango genuke Mercadonako presentzia. Beraz, belaunaldi hau, hasierako hipotesi horiek de generación perdida esaten dena, edo ez jakitasun handia dutenak, azken finean ere realitate honetan bizi dira eta badakiten nun dauden gauzak. Eta ja pixkat ikerketaren azkeneko fasean sartuta, asoziazio implizitua hitzarekin deitu dioguna azkeneko fase hontari, nahi genuna zen pixkat sakondu benetan ze harreman daukan belaunaldi honek tokiko produktuekin. Eta hau egiteko erabili duguna izan da neuromarketingeko metodologia, nun hartu ditugu aurretikan kategoria guzti horiek ikusi dugun grafiko handi horretako top 5, nun zen gazta, esnea, sagardoa, txakolina eta barazkiak, eta egin duguna izan da hori testautu neuromarketingeko metodologiarekin. Barazkien kasua nola oso kategoria zabala zan, eta bakoitzak barazki desberdin bat asoziatzen zuen tokiko produktu bezala, erabaki genuen kanalak testatzea. Orduan, hartu genuen supermerkatu bateko tokiko produktuen kornerra, ez? Hor ikusten dezute goian, eta beran azoka hartu genuen. Nola neurtu genuen hau? Basan bezala, neuromarketingeko metodologiarekin. Eta nola neurtu genuen? Ordenagailuaren bitartez, kontsumitzaileak edo inkestatuak kasu honetan, inkesta online bat betetzen du, eta ordenagailuko kamararen bitartez, argazkiak jartzen dizkiogun bitartean, guten da, gure aurpegiko estimulu guzti horiek edo gure reakzioa jasotzen eta aztertzen. Informazio guzti horrek iaren bitartez analizatzen du eta guri ematen dizkigu gero KPI batzuk, indikadore desberdin batzuk. Orduan hor, pixkat, portatikan ikusten den irudian, ez? Ditugu, 480 landmark inguru gure aurpegian, inkonstienteki gure estimulo bat ematen digutenean erreakzionatzen degula, eta hori guztia analizatu ondoren ematen dizkigu indikadore desberdinak. Eta esan bezala, 4 produktu horiek hartu genitun, eta kasu honetan hartu genuen Idiazabal gaztaren mokap bat, eta jakin nahi genuen zerrekin erlazionatzen zuen belaunaldi honek, ze 4 atributuetatik zerrekin erlazionatzen duen. Lehenengo hitza, artesania, gaztelenez egin genuen inkesta, baina artesania hitzarekin lotzen du belaunaldi honek Idiazabaleko gazta, jarraian zaporea, argi dago produktu hau plazerra edo eremu hortara eramaten gaituela, 3. tradizioa, eta azkeniz jatorria. Pixkata hori ze ordenetan erlazionatzen duen kontsumitzaileak atributu bakoitza. Esnearen kasuan freskotasunarekin lehenengoa, ez? Azkenan ere beraiek igual egunerokotasunean etxean duten zerbait da, eta lotzen dute
jatorria edo jasangarritasuna freskotasunarekin, esan bezala bigarrena jasangarritasuna izango zen, naturaltasuna eta azkenik hurbiltasuna. Edari alkoholikoen kasuan, sagardoa autentizidad, gure seina bat bezala, ez, beraientzako da benetakotasunarekin erlazionatuta dagoen produktu bat, esperientzia, azkenean belaunaldi honek ere esperientzia bezala interpretatzen du sagardoa, deno jungo gara Petritegi batera urtarria otsailean eta belaunaldi hau batez ere, orduan beraientzako esperientzian oinarritutako produktu bat da. Hirugarren tradizioa eta azkenik naturaltasuna. Txakoleinaren kasuan, hau bai tokiko produktu bat bezala identifikatzen dute lehenengo puntuan, lokal, ez, azkenean txakolitzak ere teixa eta ka eramaten gaitu euskerara eta tokiko produktu bat bezala identifikatzea, eta de hecho, ausartuko naiz esaten, baina txakolitzarekin bakarrikuk ezagutzen dugula produktu hau eta kanpoan ez dago besterik. Kalitatearekin ere erlazionatzen dute bigarren aukera bezala, tradizioarekin eta azkenik harrotasuna. Horri izango zen pixkat, ze ordenetan ikusi dute. Ze ondorio ateratzen ditugu hemendikan? Bueno, aurretikan esan bezala, ez? Beste KPI edo indikadore batzuekin ere ikusi ezakegu identifikatzen dituzten produktua direla, baino ez du unkitzen, ez da, nola ez despierta nada beraien barruan, ez? Tokiko produktuen inguruan. Ikusi dugu lehen ere, ez? Harrotasuna, azkeneko aukera bezala agertzen zela. Esan bezala, lotura euskorra sortzen du eta emozio ahula, ez dauka benetan erlazio intensorik, interes finkorik, bueno, bai, identifikatzen dituzte, baino ez berezirekin ez. Eta azkenan ere defizit kultural gastronomiko bat ere ez, ez jakintasun hori aurretikan ere ikusi ditugun kategoria, hain garrantzitsua diren kategoria gure industriarentzako ze gutxi identifikatzen dituzten. Eta gero azkenik, neuromarketingeko metodologia hau erabiltzen, hartu genitun bi kanal, nun barazkiak saltzen diren bi kanal. Eta hemen atributuak jarri ordez, ingenuna izan zen afirmazioa jarri. Bagenekin pixkat bideratua zegoela, baina nahi genuna jakin hemen hipotesi nagusiena zen, azokak zergatik ez dira erosoak, edo erosoak belaunaldi honentzako. Orduan, ikuste zuen bezala ez, jarri genitun lau afirmazio, eta ikusten dugun bezala azoken kanalean, eroso sentitzen ez naizen lekua bezala identifikatzen dute lehenengo aukera bezala, baina aldi berean bigarren aukera bezala produktu honak dituen lekua dela, argi dute produktu honak hor daudela. Hirugarrenean erostea erraza den lekua, bueno, ja gertzen da hirugarren aukera bezala. Eta eskaintzak dauden tokia da, hemen ere, laugarren aukera bezala argi dago, ez? Eskaintzak beste kanal baten identifikatzen ditugu dago, eskaintzak, promozioak eta mar. Eta ikusten baldin badegu supermerkatu baten ordena zeharo desberdina da, azkenean erostea erraza den leku bat delako beraientzako, ohituta daudelako ere kanal honetara, produktu honak dituen lekua da ere, ez dute hori zalantzan jartzen ere, eskaintzak dauden tokia da, hemen azokarekin alderantza bai dagoela hor desberdintasun nagusi bat, eta azkenik eroso sentitzen ez lekuak. Beraz, hemen ondorio nagusia da belaunaldi honek erosotasuna behar du, funtzionaltasuna behar du, konbenientzia behar du, eta argi dago azokak ez diola hori ematen belaunaldi hori. Ja, pixkat ondorioetan sartuta, lehenengo ondorio nagusia da belaunaldi bat den arren, belaunaldi horren barruan oso fase desberdinak daudela kontsumitzaile hauentzako, ez? Horrek zeran ikusi dezakegu, 18-22 urte bitartekoak ikasleak direla, edo lehenengo lanetan daudela, oraindik beraien etxeetako, beraien familietako etxeetan bizi dira, ez dute autonomia ekonomikoki, ez dituzte benetan ohiturak sortu, orduan, bueno, hor oztopoak diren arren aukera bihurtu daitezke, ez, pixkak oraindikan kontsumitzaile oso gazte horiei, etorkizunera begira irakasteko eta abar. Gero izango genuke, bigarren kontsumitzaile subgrupo bat, trantsizio izena eman diogu, 23-26 bitarteko kontsumitzailea diren, oztopo nagusia dira, oraindik ere
bai hasi dira pixkat beraien familietatik askartzen, baina oraindik gaur egungo gora dena ulertuta oso zaila da, ez? Independentzia bizitzea, eta, badituzte ja ohitura estableagoak, baina aldi berean ere ez egonkortasunean bizi dira eta horrek ere egiten du, igual egunero ere ez direla erosketa egitera jotzen. Aukera bezala, hor berdina pixkat, lehenengoa ja proposamen bat bilatzen dutela produktu guzti horien artean, ja azten direla pixkat zalantzan hartzen produktu bat den eskaintza, hor hasten dira pixkat belaunaldi honen subgrupoa. Azkenik izango genuke zentenial zaharrak, 27-29 bitartekoak, nun ja azten dira, bai lehenengo aldiz independentzia bizitzen, independentzia daude, eta bar, baina aldi berean, oraindik ekonomikoki igual ez daukate daukatu gaitasuna pixka gehi ordaintzeko produktu batzuetarri, baina bai exigenteago dira proposamenaren inguruan eta produktuaren proposamenaren inguruan. Eta aukera, azten direla kalitatezko produktuak bilatzen, eta hor sartuko zen tokiko produktuen eskaintza. Beste ondorio nagusi bat, ikusi egu ez, bertako produktuak ezagutzen ditu belaunaldi honek, baina ez du lotura emozionali. Ez daukate oroimenik produktu edo marka zehatz batzuekin inguruan hitz egiterakoan. Interes bisuala badute, baina aldi berean ez daukate hor konexio sendorik. Kontsumitzaileak konbenientzia bilatzen dute, bera ikusi dugu ez, eta prestatuak zema kontsumitzen duten, azkenean ere bizi modu azkarra eta murgilduta daude. Eta, hori interesgarria da ere, ikasleekin egin genituen dinamika horietan, beraien proposamenetan beti agertzen direla motorizateko produktuak. Hau da, hortik markarentzako, ez dela konserbera oso garrantzitsu bat, beratik proposatzen zioten eta kaki behatun, soja saltxarekin, beste saltxa batekin horrela prest jateko. Idiazabalen kasuan, Idiazabal snack edo sticks moduko batzuk proposatzen zituzten, untable moduko bat, prestatua daudela ready to go, lehen ere aipatu dena, eta gainera proposatzen zuten zemotetako destakado bat erenatzen supermerkatu bat. Eta azkenik daukagu eroskiri proposatu zitzaion aukera bat, musa edo horrelako zapore desberdinak, baina gure produktuekin egindako produktuak, ere ready to go, azanari batzuekin, tomate batzuekin, eta bai. Orduan argi dago hemen, zer da belaunaldi nahi duna edo zer exigitzen diona industriari, beraiek hori nahi dutelako. Tokiko kultura gastronomikoa basua da. Hau ere, fase kualitatiboan ere konturatu ginen, fokusean, gure arrainak, berdela, antxoa, katuna, bonitoa, ez dago jakitasun handirik, Galetzen egin hor jarri dugu ebean, nire etxean betian izan da galuzatu ematean, baina ez dakit urtea egunetan, hilabetetan den, ez dakit ezer. Eta hor ere, pixkat berreskuratu informazio guzti hori, beste belaunaldi batzuek bat dutela, benetan gaur egungo gaztediari informazio hori emateko. Marka lokalek eta belaunaldiko kodeak behar dituzte. Azkenean horretik esan dugu ere, lehenetako sare sozialak oso garrantzitsua dira. Hor informatzen dira, hor bilatzen dituzte errezetak, hor bilatzen dute ze produktu jan, influencerrak edo perfil hauek garrantzi handia dute belaunaldi hauetako eta influencerrak izan da, Orduan, lehen YouTube mentzionatu da, igual YouTube ja ez da sarea da, TikTok, Instagram, horrelako beste kanal batzuk behar ditu belaunaldi honek, belaunaldi hau hor dagoelako, orduan ere markei eta kote txikiei hori esan bartzai, horregon bartzai, horregon behar direla belaunaldi honen gan juteko. Eta aldi berean, tokiko produktuak dauden lekuan egon behar direla. Azoketan ikusi dugu eta goela belaunaldi hau, orduan, egun ze eskaintza man, supermerkatu edo hipermerkatutan edo incluso online egon beharko lukete, belaunaldia honetara juteko. Eta azkenik, ere pixka eta erreplikan ere bastante esakondu da honen inguruan, Ze eskatzen duten kontsumitzaile hauek esperientzia bat egotea produktuaren atzean, narratiba bat egotea. Beraien proposamenak, hemen ikasle proposamenak ikusten genitun, dena zain.
sagar duguna, txakolik duguna, egalez duguna, arabar egizako ardoa kontsumitzeko escape-room bat proposatzen zuten. Dena zan horrela. Belaunaldi honentzako ez da bakarrik produktua, ez da bakarrik packagingea, ez da bakarrik zer kontzitzen dion saltzailea. Dena nahi duten esperientzia bat. Sare eta partekatu erakutsi egon direla hor. Bueno, hortik doa pixkat kontsumitzaile honi irakasteko, erakusteko eta benetan pixkanaka beraien produktu bezala ere sentitzeko, no? Ikusi egulako pixkat hori falta dela belaunaldi honetan. Eta, bueno, hau izan da guztia, azken urte honetan egin dugun ikerketa, eta galderarik baldin badago edo, hemen dago. Hori da, galderarik baldin baduzue, mesedez, bai online zen zuzenean dutxe, eskatu, mikrofonak gora zizu eta mentxoak. Diapositiba jarri duzu gastuaren banaketa. Jarko zen duzen horri lorkusen. Hor garbi ikertu zaitena da, janaria etxean esan duzunen da, delivery modukoa, edo, osea, etxean jaten dutena berak erosita eta berak kozinatuta, sartuko litake etxeko gastu bezala. Ez, bigarren, aukera bezala. Eta deliveria eta jatetxa sartzen dira bigarrenean. Eta etxeko gatua ez dugu hirugarren aurre. Baina orduan, etxean konsumitzen den janaria ez delivery ez jatetxe, hori ideo sartzen da. Ez, galdetzakatu galdera, hori atera trenon galderatik. Osea, kompraz aparteko gastuak zerrekin lehiatzen du. Osea, ez da sartzen etxeko gastuetan. Ez dakik gutzen bat izango ditzaken. Ez dugu hori galdetu. Ere kontuan hartu, ez dela belaunaldi bat, nun benetan eguneko unak gastatzen duen konpran. Baina, gara egiten belaunaldien parte zarra esango genuke, ez? Kaixo, zandasun guztiakin aurretzen dago, baina gauzatxo bat gehitzea guztuko jaten. Adibidez, lagunekin eta ala komentauta, guretzako bai erronka bat zendiat zergaitzik ez baten azokara, bat izaten da, adibidez, nibergarako nahi eta bergaran, asteazken eta larun batetan egotzen da azoka, eta askotan betetzen da, esperientziak eta horrelako gauzak. Larun batetan, zendiak, esperientzia hau kirol horretako planak itxen ditu, eta azte barruan zailatzen da erosketak eta horrelako gauzak itxen. Eta gero nik bai beste punto bat izango nagoen, oso konektatuta gare mobilerak, arazo handi bada, eta azten jaku berroitzea jendeak. Azoak zedoka hona, zendera guztia izagututako harremana izatea, gardendarakun, galdetu eta beraken harremana. Eta guri horrek atzera ondotzen osko askotan. Tristia da, baina hori da errealitatea. Azkenean, joaten gata, bertan jarri duzun argazki horretan ikusten da, azokan ez dela eroso sentitzen. Eta eta supermerkatura, eskiloka, ordaintzeko bat txartela beste orduan ez jakinentasun askoka eta komoduenera joaten da. Orduan ikustu dela bebai bilatzen dana. Beldurra, nik uste beldurra dela eta jendearekin harremana bebai azokak bultatzen dagoela eta gu garela oso konektauta, baina ez presentzialki, mogietik. Eta horrek bebai itzen dagoa jendea azokara joan beharrian joatea supermerkaura, hori gehitziarren. Erabat, bai, eta hori ikusi dugu, ni bertan belaunaldi hontako parte naiz eta niretzako arraindegi batera jutea oso zaila da. Baina ez ditu dalako ezagutzen espeziak eta niretzako mostradorean dauden arraina dena ira igualak, baina gero bai etxean jartzen dizkidatenean disfrutatzen dut. Baina esperientziaren parte bezala. Orduan, bai, eta egia da azoken kasuan asko baldintzatzen duela ze ordutegi ditun eskaintzak, ez? Eta herri askotan ere astean behin direla eta igual kointzitu behar dizula zure egunerokotasunean justo
tarte hortan juteko. Eta hori, orain azalduko dugun ikerketan gehiago sakonduko dugu horren inguruan. Inkestak egin dituzuen pertsona horiek, 300 ez dakiz ematen esan dituzun, 150 Bizkaia, Gipuzkoa, ze ere mutako jentia da dia oso hiriburukoak, edo herri txikitakoak, edo danetik pixkatxo bat? Danetik pixkatxo bat. Ez dugu hortan reparatu. Nik uste egon daitekela erantzunetan nahiko alde, ze gauza asko, ez da pentsatzen horrela dian nik horren beste gaztiakin, hainbesteko ez jakintasuna, herri txiki hauetan, handi hauetan jaixiltzen naiz, baina nik uste dut herri txikietan oindikan, horregatik galdetzen dut, ia ze motatako edo ze perfiletako, ze ere mutako jentia esan. Gipuzkoaren kasuan bai orekatuagoa dagoela Donostialdea eta beste lurraldaren beste partea, Bizkaiaren kasuan ez. Eta beraien errealitatea horrela da ere, lurraldaren errealitatea hori da. Baina ez dugu hortan erreparatu. Beste inkesta batzuekin edo beste ikerketa batzuekin alderatuta askoz gehiago kostatu zaigu gaztengan iristea. Gure erramienta online izan arren askoz gehiago kostatu zaigu eta perfilaren aldetik gauza batzutan ezin izan dugu erreparatu horregatik. Beste belaunaldi batzuk ikertzerakoan soberan izan ditugu partaideak. Bai. Osondo, Leire, mila esker. Gauza bat egingo dugu orain, arnaz pixkat hartu izazun, ze urrongo izlaria zu izango zera, kafearen utxartea orain egingo dugu, kafe hartu, indar berritu eta bigarren saioari ekingo dugu. Beraz, guztiei ere kafetxo bat hartzera konbidatzen zaituztegu, eta gero hartu bezain pronto Leirekin jarraituko dugu. Mila esker. Honen ondoren, pixka bat bigarren zatiei ekingo diogu goratu, landaolak antolatu eta Euskal Herriko Unibertsitateko udako kursuetan, ikastaroetan baitan, bertako produktuen ezagutza eta konsumoa, konsumitzaileek tokiko produktuekiko dituzten ohitura eta motivazioa gaia lantzen ari gerala, eta hain zuzen ere, aurki, une batetik bestera, berriz Leire Bega hemen izango dugu. Izan ere, milenium belaunaldiak tokiko merkatuekiko duen sentsibilitateari buruzko ikerketa aipatuko baitigu. Milenium belaunaldia, 1980-2000 urte bitarte horretan kokatzen da, Y-ko belaunaldia ere ezagutzen da, eta teknologia eta interneten sorrerako edo lehenbiziko urratsetako belaunaldia dira. Innovazioaren bila ibiltzen dira, eta helburu personalak badituzte bertako belaunaldia hontako personak. Individualistatzat jotzen dituzte, eta errekonozimentuaren bilare ibiltze omen dira. Lan munduan, krisi ekonomikoan sortu zirenez, bizitza personal eta lan munduaren arteko oreka bilatzen ahalegintzen dira, eta ez dute lanez aldatzeko beldurrik, beraiekin bat datorren lan bat topatu bitartean. Globalizazioaren kimuak omen dira, belaunaldi edo mileniuneko belaunaldi hau. Munduarekiko kritiko dira, eta aniztasunarekiko toleranteak. Esan bezala, hemen ez zaudetenen lagunoi, ongi etorria beste behin, gogoratu galderak egiteko aukera duzuela, eta milenium belaunaldiak tokiko merkatuekiko duen sentsibilitateari buruzko ikerketaren berri ematen utziko zaituztet, eta mentxe baita Leire Bega. Leire, nahi duzunean, mila esker. Osondo, mila esker berriro. Esan bezala, ikerketa hau azokak milenials deitu genion bere garaian, eta ikerketa honetan landaolarekin egon gera elkarlanean. Pixkat ikusiko duguna, aurreko aurkezpenaren iguala, helburuak, metodologia eta fasea, gero ikerketan sakonduko dugu eta ondoriak ikusiko ditugu. Ikerketaren helburua, pixkat aurretik ere esan dena, azkenean helburu hau beste ikerketarekin alderatuta, beste enfoke bat eman nahi izan genion, batez ere izan zelako aurreko misioen deialdikoren ondorio bat, jakin nahi genulako mileniasak azoketan nola konportatzen diren. Ja, belaunaldi bat eta kanal bat buruz hitz egingo dugu denbora guztian. Ikerketaren metodologia bi fase nagusi izan ditu, lehenengo fasea fase kuantitatiboa izan da, egia da, kasu honetan fase kuantitatiboa izan zena lehenengoa
beste ikerketa bateko ondorioetatik abiatu ginelako, beraz, bagenitun ja informazio datu batzuk eta nun oinarritu inkestan sartzeko, eta inkestan atera ziren indikadore desberdinekin, bigarren fase baten, fase kualitatiboko fasea, izan genitun alde batetik elkarrizketa sakonak, 6 kontsumitzailekin, eta beste aldetik pixka desberdinago, metodologia desberdinago bat erabili genuen, nun 10 kontsumitzailekin azoketara joan ginen erosketak egitera. Aurrerago ondo hobeto azalduko dizuena da. Ikerketan sartzen balin bagera, fase kuantitatiboan pixkat ere orain sartzeko belaunaldien arteko desberdintasuna, ez? Lehen ez eta belaunaldia ikusi dugu, orain millennialsak ikusiko ditugu, pixkat zaharragoak direnak, baino oraindik gazte bezala kontsiratu ditzakegunak. Eta, gaur egun, zer da millennializatea, ez? Gaur egun Euskadi Gipuzkoan 119.000 pertsona inguru daude, esan bezala horretikan 1981 eta 1985 urte bitartean jaiotakoa dira, eta gaur egun 30-44 urte bitarteko kontsumitzailea dira. Inkesta kasu honetan Gipuzkoan egin genuen bakarrikan, 140 kontsumitzaile inkestatu genituen, horietatik 161 emakumezkoak ziren eta 136 gizonezkoak. Etxe hauetako errealitatea pixka desberdinagoa da aurreko belaunaldiarekin aztertuta, baizik kontuan izan da seme alabarik gabeko etxeak 157 direla eta seme alabadunetxeak 153. Nun erosten dute kontsumitzaile hauek? Lehen ere ikusi egun bezala, ez? Kontsumitzaile hauek ere supermerkatura juten dira gehien bat erosketa egitera, eta maiztasunaren aldetik ikusten deko 155 astean behin juten dela. Ezkerre eskubialdean ditugun beste kanalak, azoka eta merkatuak eta online kanalak, maiztasun baxuagoko kanalak dira. Beraz, badakigu ere, belaunaldi hau supermerkatura juten dela beraien erosketak egitera. Zer ulertzen dute azoka hitzarekin, ez? Ere hipotesi bat genuen hasieran, azoka euskerazko hitz bat da, merkado lokal, merkado tradizional, hor pixkat desberdintasunak zeudela pertzepzio aldetik, ez? Igual herrietako jendeak oso barneratua daukan kontzeptu bat da, baina hirietako pertsonek ez, adibidez Donostin, Labretxa, San Martin bezalako lekua ditugulako, nun azoka merkatu zer dan, ez? Eta ikusi nahi genuen pixka zer zan kontsumitzaile hauentzako. Ikusten dugu 152ak bertako produktua saltzen dituzten toki bat dela, ez goaz gaizki, 119 bat herrietan jartzen dituzten merkatua direla, herri bakoitzean, egun desberdinean eta, ekoizleen merkatuak, inguruko baserritarren postuak, kalitatezko produktuak, auzoko denda, produktu freskoa, bizitza guztiko merkatua, pixkator, ez hori da atera genuen informazio guztia beraien pertzepzioa ulertzeko. Zerekin asoziatzen dituzten azokak, badakigu zer den beraientzako, baina zerrekin asoziatzen dute? Kalitatearekin, kalitatezko produktuak, ez? 126. Betiko galdera, zer da kalitatea? Kontsumitzaientzak, zaporea da, betiko produktua dira, freskotasuna da, batzuentzako bertako produktua, gertutasuna, freskura, kilometro zero, naturala. Hor dago meloia irekitzeko aukera. Ere galdetu genunea, inoiz jundiran merkatu edo azoka batera, ez? Ikusten dugu bakarrik 102 batek aitortu zigula ez dela inoiz jun azoka batera. Ere pixkat ere ikusita zein dan ezagutzen duten merkatuak, ikusita Labretxa dela identifikatzen duten lehenengo merkatu edo azoka, Ordiziko azoka, Tolosa, San Martin agertzen da, Donostia, Bilbo, Gernika, Santo Tomas, Errenteri, Zumarraga, Durango. Ikusi ezakegu ere, gure hasierako hipotesi hori baieztatu dugula, ez? Azkenean, zer da azoka, zer da merkatu lokala, kontzeptu hori ere pixkat alrebesa dela segun eta nungoa den jendea, batez ere Donostiko herritarrentzako. Azken urtean, zenbaitasunerekin joan zera azokara ere, garrantzitsu eritzen zitzaigun jakitea benetan juten diran, ez? Edo azken urtean jun izan diren. Ikusten dugu maiztasuna 3 hilean behin baino gutxiagokoa izan dela, 134 batentzako, eta lehen ere esan dezutena, zergatik ez dira juten ordutegiak, produktuak ezin aukeratzea, ez jakintasuna, askotan ere informazio falta nun, ze ordutegi, arrazoi desberdinak ateratzen ziren galdetzerakoan zergatik ez diran gehiago juten azoketara.
Ze azoketara jundira, gehiengoak bizi diren herrietara edo hirietako azoketara jundira, hemen ere beste hipotesi bat genukan, igual azoketara edo merkatuetara juteko erabakia, igual kanpoan oporretan daudenean juteko dela, edo Santo Tomaseko azoka zehaz bateran juteko, baina ikusi genuen gehiengoak bizi diran lekuko azokara jun izan direla. Zerbait erosi zuten azkeneko aldiz jun zirenean? Ikusten dugu, 195 batek, baietz erosi dula. Zer erosi dute? Batez ere barazkiak, fruta, gazta, ogia, eta hor agertzen da tomatea beti, bere presentzia daukala barazkiz aparte ez. Eta, baino gero ere, berriro agertzen zaigu arraina, arrautzak, horrelako produktuan nun ikusten dugun, benetan, Labretxa, San Martineko bezalako lekuak ere beraien presentzia dutela azokei buruz galdetzerakoan. Kontsumitzaileen ustetan, uste dute kanal hontan arrazoi nagusia, edo joateko arrazoi nagusia da, garaiko produktu freskoak aurkitzeko. Tomatearen ari bidea berriro baterako ez, baina bai ikusi dugu berez, fase kualitatean aurrerago ikusiko duguna, nun udan tomate on bat erosteko azoketara bai juten direla. Badakitelako supermerkatutako tomateak, ez direla hainonak edo hain kalitatezkoak beraientzako. Baina bertako produktuak ere aurkitzeko kanala da, eta gero, agertzen dira ere beste arrazoi batzuk, nun bertako ekoizleei laguntzea, saltzaileen harremanakin ere agertzen dira aukera, baina batez ere garaiko produktuak erosteko. Baita galdetu genuen, kontsumitzaile hauen ustetan, zeintzu dira azoketara juten diren kontsumitzaileak. Eta argi dago, beraientzako, 60-68 urte bitarteko kontsumitzailea direla juten direnak azokara. Beraz, beraien gandik oso urrun dauden kontsumitzaile batzuk juten direla azoketara. Eta zein dira berriro ez juteko oztopo nagusiak, ordutegi mugatuak, denbora falta, eta agertzen da prezio altuen kontzeptua. Gero, fase kualitatiboan pixkat gehiago aztertuko deguna, baino prezio altuen pertzepzioa agertzen da. Oso ondo, gero produktuen inguruan galdetuta, argi dago leku hauetan barezkiak, frutak, ogia eta gozoak eta arrautzak erosteko leku bat dela, horrela usten dute kontsumitzaile hauek, gero esnekiak, eztia, aragia, arraina, denetarik dago. Nola identifikatzen ditu kontsumitzaileak superrak eta azokak? Gero ere nahi izan genuen galdetu, zuzenean galdera batekin ez, zein ordutegi egokitzen zaizun ondoen. Argi dago superra eta hiperra dela beraientzako ondokien egokitzen zaien ordutegia. Non aurki dezakezu produktu mota gehiago, super eta hipermerkatutan. Non sentitzen zara erosoen erosketa egiterakoan. Hemen neurri txikiago baten, baina superra eta hiperra jarraitzen du izaten kanal hori. Baina, galdetzerakoan produktuari buruz, sasoiko produktu gehiago, tokiko produktu gehiago, kalitate handiagoko produktuak, produktu freskoak, badira azoka, bada, kanal nagusia honen inguruan. Orduan hemen, ze ondorio nagusia teatzen dugu, produktuaren inguruan hitz egiten dugun guztia, azkeneko 4 galdera horiek, argi dago, ze kanaletan ikusten duten produktu ona, kalitatezkoa, eta bar. Baina azkenean erosotasuna, produktu mota gehiago, edo erosotasuna, edo ordutegia, eta bar, superra eta hiperra da kanal nagusina. Eta azkenean, uzten dute alde batera, produktuaren kalitatea eta produktuaren inguruan dauden atributu positibo guzti horiek alde batera, erosotasuna premiatzen dutelako kanala aukeratzerakoan. Eta barkatu auzoko denda gelditzen dira hor pixkat erdian, baino presentzia handirik gabe. Azkenik ere, galdetu nahi genien, ea garrantzitsua zen kontsumitzaile hauentzako saltzaileekin erlazio hori izateko. Nire ikusi dugu beste belaunaldian, non ez zion garrantzirik ematen, eta de hecho deseroso sentitu daitekela ez momentu hortan. Eta ikusten dugu laginaren erdiak aitortzen duela garrantzitsua dela berarentzako erlazio hori, baino ikusten dugu hori millennial zarrek esaten dutela. Hau da, millennial gazteek, 30, 36 urtekoek, ez diote garrantzirik ematen erlazio horri edo ez dute baloratzen nahiko saltzailerekin harreman hori. Orduan, ere berriro hemen adinak badauka ez, zerikusia kasu hontan. Eta, pixkat fase honen ondorio nagusiak hitz egin deguna, ez? Azkenean,
Azokak badute oztopo batzu ditu asistentzia gehiagotan juteko, maiztasun hori handitzeko, baina ikusten dute ere perfilo zehatz bateko kanal bat dela, jende heldua doan kanal bat dela, baina argi dute ere produktu onak daudela kanal hontan. Bigarren fasean sartuta, ia fase kualitatiboan, nun hemen helburua zen pixkat, fase kuantitatibotik ateratako ideia guzti hauek, hemen ikusi ditugunak, ja sakontzea kontsumitzaileekin. Hortarako egin genuna izan zen, lehenik esan bezala, 6 elkarrezketa sakon egin genitun kontsumitzaileekin, nun 10-15 inguru iraupena izan zuten, eta kontsumitzaile hauek hautatzeko irizpide nagusia izan zen, merkatura astero juten direnak. Kasu honetan bai, elkarrezketu genituenak, Gipuzkoar herrietako kontsumitzaileak ziren, eta hauek jakin nahi genuen zergatik juten ziren azoketara. Bloke desberdinak izan genituen elkarrizketan, nun lehenengo nahi genuen entzun esperientzia, azoken esperientzia, gero ze oroitzapen zituzten azokekin, hau ere garrantzitsua iritzen zitzaigun, igual binkulo emozionalen bat bilatzeko eta azokak etorkizunera begira nola ikusten duten. Ze ikusi genuen elkarrezketa hauetan? Egia da, askok, elkarrezketatu genituenetatik askok, bazutela lotura emozional bat azokekin, hau da, beti gogoratzen zuten amonarekin jundako lehenengo aldia, herri txikietan batez ere nola juten ziren saltzen esnea, edo horrelako produktuak herrietan, eta bazegon hor, lotura emozional bat, nahi zutena mantendu eta horregatik egiten zutela saiakera hori astero azoketara jutea, baina, beraien errealitatea ulertuta askotan ezinezkoa zela. Gero, oztopoak ikusten zituztela ordutegien aldetik, gero ere informazio falta, nigoratzen ez gu bertan hau egiten egon ginenean, ikerketa hau egiten geudenean, informazio interneten gutxi aurkitu genula. Kostatzen zitzaigun identifikatzea ze ordutegi zituzten azokek, non ziren, jurreri deitu behar izan genion, goatzen naiz hor festiboren bat genula, eta galetu nun festibotan azoka eta baz aurrera. Bai kostatzen zitzaigun informazio hori aurkitzea. Eta jakin da belaunaldi hau, teknologia barneratua daukala, kanal horiek ere erabiltzea interesgarria dela. Eta etorkizuneko bloke horretan, pixka galdetzerakoan, nola ikusi zuten azoken etorkizuna, askok esaten zuten publikoa duten arren, edo azoke publikoa duten, zaila ikusten dutela jasangarritasuna etorkizunera begira. Eta ez bakarrik kontsumitzaile gutxio doazelako, baizik eta ekoizle berakada bat egon delako, eta gauzeta postu gutxio daudelako zein bat azoketan, eta horren, ez da bakarrik nahi dutelako kontsumitzaileek, edo nahi hori murriztu delako, baizik eta eskaintzaren murriztu delako. Hori izan zen pixkat, fase honetan ateragan nitu insights nagusiak. Eta azkenik, igual ikerketa honen fase interesgarriena eta politena izan dela kontsumitzaileekin erosketak. Esan bezala, 10 erosketa egin genituen, 10 kontsumitzaile desberdinekin, nun batez beste ordu terdiko iraupena izan zuten, eta hemen hautatzeko irizpidea juten zan jendea. Hemen nahi genuen benetan jarri kontsumitzailea hor, eta ikusi nola konportatzen zen, eta ze oztopo aurkitzen zituen, ez jakintasun hortatik. Eta, pixkatereekin egin genuna izan zen dinamika bat, nun erosi aurretik, gelitu ginen beraien herrietako azoka desberdinetan, eta erosi aurretik, noiz izan zer azken aldiz, zer erosten duzu normalean, pixkat hor gai horietan sakondu. Gero, dinamikaren aurkezpena egin genien, nun 20 euro eman genizkien, eta utzi genien erosketa libre bat egiten. Eta guk nahi genuna ikusi hor zan, zerren arabera aurkitzen zituzten postu bakoitzak, ze ordenetan eta zer erosten zuten. Hori izan zen pixkat nahi genuena. Eta gero erosi ondoren, galdetu genizkien galdera, nola sentitu zera, zer erosi duzu, nola pertzibitu duzu produktua, prezioaren inguruan ze sentsazio daukazun, eta bar. Nun egin genituen erosketa hauek, Donostin 2, Renteria horeretan bat, Hernanin, Zarautzen, Azpeitin, Tolosan beste 2, Ordizin eta Zumarragan. Saiatu ginen Gipuzkoako eskualde gehienetan egiten erosketak, eta hori guztira 10 izan ziren. Hemen ikusitak ez zute, argazki batzuk, azoka desberdinetan egin genituen erosketen argazki batzuk,
Egia da duela urte bete izan zela, Zaro inguruan egin genitu, orduan ere produktuak ikusi ditzakezute pixkat garai hortako produktuak direla. Eta hemen, eskatu genien ere gero etxera iristerakoan, beraien erosketen argazki bat bidaltzeko, eta hemen ikusi daitezke erosketa batzuen argazkiak. Eta ere, oso desberdinak ikusi, hemen beste analizi bat egin daiteke, erosketan oinarrituta, ikusten pixkat ze desberdina den etxe bakoitza, etxe bakoitza mundu bat dela gero barruan. Eta hemen atera genituen ondorio nagusiak, edo ondoria baino gehiago zerbait genuen analizia izan zela. Erosi aurretik kontsumitzaile batzuk bai esan ziguten, pixkat urdurik nago, a ver, ¿qué me vais a hacer? Pero esto qué es? Beti gertatzen da edozein elkarrizketan, baina kasu honetan pixkat gehiago nabaritu genuen zentzu hortan nola urduritasun hori, edo ez jakintasun hori, eta ez menperatzearena ez zeudela guztiz ados, baina gero ondo juntziren. Oso garrantzitsua iruditu zitzaigun ere, ze faktore hartu zituzten kontuan postuak aukeratzerakoan. Gehienetan, hilara gabeko postuak aukeratu zituzten kontsumitzaileak. Eta galdetzerakoan zergatik, jatetxe batera goazenean eta utxik balin badago terraza, ez gera sartzen, uste dugu hori txarra dela eta zerbaitegatik dago utxik. Baina hemen kontsumitzaile batzuk esan ziguten, zela lasaitasunez saltzailearekin hitz egiteko. Erosoago sentitzen zirelako inguruan igual jende asko ez baldin bazegon. Eta hor ere berriro zein da ondoria hor, harreman hori saltzailearekin denek ez dugula berdin eramaten kontsumitzaile bezala. Baina gero ere, beste irizpide batzuk edo postuak aukeratzeak izan zen produktu asko egotea postu bakoitzean. Igual gazta hemen, ogia hor, letxuga hor, tomatea hor, ez zela beraien ohitura eta nahiago zuten postu bat nun produktu desberdin asko zeuden eta momentu berdinean erosketa egiteko aukera ematen ziren. Pixkat ere, simil bat bilatu ze superrean egin dezakeguna. Produktuen inguruan, argi dago beraientzako oso argi dago produktu hauek freskagoa direla, tokikoagoa direla, kalitate handiagokoa direla supermerkatuekin konparatuta, eta gero ere, referentzia egiten zioten benetakotasunarekin, itxusiak edo arraroa da diren produktuak hor bat daudela eta supermerkatutan ez. Eta horrek ere konfiantza pixkaten gehiago ematen diela badakitelako naturaltasun hori mantentzen dutelako. Eta prezioaren inguruan oso pertzepzio banatua zeuden. Baldintzatua dago ere ze erosi duten. Hau da, gazta, eztia edo ogia erosi zuten kontsumitzaileek prezio altuago bat zelakoan uste zuten. Baina, igual, barazkiak erosi zituzten kontsumitzaileak harrituta geratu ziren prezioak merkeagoak zirela. Orduan, merkeagoak edo alderatuta supermerkatuarekin uste baino merkeagoak zirela. Baina gero ere, bazegon kontsumitzaile bat Donostiko azokan goian, bretxan erositako sagar batengatik 2 euro ordaindu zitula sagar batengatik, orduan, baldintzatua zegoen ere bere prezioaren pertzepzioa zentzu hortan. Baina orokorrean, bai zeuden pertzepzio banatuagoak. Eta gero prezioen inguruan ere oso garrantzitsua agertu zen zerbait, orokorra zen zela kontsumitzaile guztiengan, zen prezioaren gardentasunaz deitu dioguna. Prezioak ez direla agertzen salmenta puntuan. Orduan, horrek ere, oztopo bat gehiago menperatu behar du kontsumitzaileak galdetzeko kuanto estan eta hori guztia, ez? Eta horrek ere, zailtzen du pixkat erosketa esperientzia. Eta, informazio gutxio daukala kontsumitzaileak. Balin badaki postu hontan letxuga 0,80 dagoela eta bestean 0,85 area joango da. Orduan horrek ere kontsumitzaileare informazio gutxiago daukanez, botere gutxio dauka kontsumitzaileak zertzunta. Eta horren arira ere, atzaten zuten faltan bota zituztela prezioak. Eta, ja bukatzeko, ikerketa guztiaren ondorioetan sartuta, ikusizakegu azokak milenialentzako tradizioarekin lotutako zerbait dela, familiarekin kasu batzuetan, betiko lekuekin, herriarekin, eta azkenean badagola hor binkulo emozional bat edo azokekin. Gero, ekoizle txikiak laguntzea ere bastante presente dagoela, baina ez da ingarrantzitsua bere erosketa faktore bezala, baina konstiente gira
azoketara jutea, ekoizle txikiak laguntzea dela. Prezioaren aldean, prezioa ikusi dugu, batzuk uste dute supermerkatua baino garestiago dela eta horregatik ez dazela, beste batzuk merkeago, azkenean asko baldintzatzen du ere zer erosten den. Gazta erostea, supermerkatuan gazta erostea prezio berdina dauka. Baino, igual barazkia o garaiko produktuak erostea, igual kompetitiboagoa da supermerkatu batekin. Hor, pixkat, zabalagoa ziren horrerantzunak. Eta prezioaren inguruan identifikatua izatea oso garrantzitsua zen belaunaldi honetarako. Eta azkenik, beti agertzen dena horrelako ikerketak egiten ditugunean, tokiko produktuen kontsumoa ez dela lotzen gure ingurumenaren zaintzarekin, gure paisaien zaintzarekin, gure mendiak berde ikustarekin, eta hori, igual bada lantzeko zerbait, eta zakitan 4 edo 5, azkeneko urteetan egin ditugun 4 edo 5 ikerketa guztietan ondorioztatu dugun gauza nagusinetako bat da, azkenean kontsumitzaileak ez duela identifikatzen tokiko produkta kontsumitzea gure mendiak berde mantentzarekin. Orduan, pixkat ja berriro labur bilduz, alderdi azokek etorkezuna begira dituzten alderdi positiboak edo negatiboak, positiboak produktua benetan oso ondo perzibitzen dela, kalitatezko produktuak, freskoak, tokiko ekonomiari laguntzea, tradizioak mantentzea, hori guztia barneratu dagoen zerbait da, baina gero aldi berean oztopo nagusi handiak ditugu, ordutegiak, ez datoz bat gure egungo bizimoduarekin, gutxio milenial belaunaldiarekin, non igual familiak dauden, eta badakigu zer dan seme alaba jasotzea, gero jutea, lana egunez egiten dela, eta bar. Eta gero ere produktei buruzko ez jakintasuna, ez dugu aipatu orain arte, baino lekak noizeko izten diren ez dakigu. Eta uste dugu urte osoan zehar egon bar direla, eta orduan, ez jakintasun horrek ere egiten gaitu pixkat ahul azokara juterako momentuan. Eta gero azkenik ere alderri negatiboak lehen aipatu bezala, inguruko azokei buruzko informazio falta asko dagoela interneten, eta nik neuen bizi izan dudala lehenengo pertsonan. Eta hau izan da dena, ezakit galderarik egongo dan. Bi hamarkadako belaunaldiari azterketa ederra bat eman diozu. Orain belaunaldi ezberdinakoak jarriko zaitu deman. Pixkat, belaunaldi hortakoa zarazu? Barkatu? Ni aurrekoa. Aurrekoa. Baina hor nago azken urtea. Zure inguru horretako belaunaldikoek ikerkuntzaren berri eman diezunean nola, kafe bat hartzen eta bere burua erretratatuta ikusi dute erabat? Neri egunerokotasunean lanean asko gertatzen zait, nire kuadrilla daukadala saturatua. Orduan, saiatu barnea pixkanaka gaiak introbizitzen larun bate, eta aurreko ikerketarekin bai asko elkarbatenatu nuela beraiekin, eta bat ere ez erabat ados daude, eta sentitzen dira parte, eta bai, honik ere, bai. Osondo, galderaren bat balima duzue, eta noski streaming bitartez jarraitzen ari zeratenok, bidali ditzazkezue galderak, eta helaraziko dizkiegu leireri. Bereizketan, badago, Euneko 40 umek daudela, etxe horietan, eta euneko zenbaki urtukotan, edo horietan, Euneko 60 ez dago. Horrelako aldera dago? Kasu batzutan, oso gutxitan. Adibidez, kalitate asoziazioa edo bilatzerakoan kalitatea eroste dituzten produktuetan badago alde gehiago seme alaba dituzten etxeetan, igual ere seme alabai eraman bartzizkieten gauzen gehiago erreparatzen diete, eta besteetan ez. Baina orokorrean ez dago hainbesteko alderik. Bai. Gure arteko bileratan bai. Komentarioetan ez esaten dut, guretzako bezero idilikoa da, be bizi guztin,
umek dituen, ume txikik dituen familia baten. Bai, Mikrofonoa. momentu bat. Join ez momentu bat. Bai. Bai, ez, esaten dutena da, gure arten hitz egiten deunen, ez, ze jende arrimatzen da azokatara, edo supermerkatura, eta horiana, ez, baina nolabait somatzen duzu ardura bat ondo elikatzeko, ohiturak otordu guzik egiteko, familien egiteko, eta horiana, eta orduan seme-alabak txikit dienen, ez, gero ja heltzen dienen gauzat desmadratu egiten die, ordutegik desmadratu egiten die, ohiturak desmadratu egiten die, baina guretzako, betik, ohitura, beintza pertzezio hori dakau, ez? Guretzako idileko die horiek, ez? 153 hori, seme-alaba txiki dituzten gazte horiek, ez? Ikerketan ez dugu zehazmehatz hori aztertu, baina beste ikerketa batzuetan, dela 2 urte millennials belaunaldia zuzenean ikertu genunean argi badago aldea, zentzu hortan. Puriak egiterakoan, eta gauzaiek familia, aur txikia dituzten familiak gehiago reparatu dute kalitatea, prezioa pixka driver txikiago baten agertzen da, o bigarren neurri baten agertzen da, hor bai. Baina orokorrean ez daude inbesteko aldeak. Eta estadistikoki ere ez dago korrelazio zuzenik zentzu hortan. Bueno, mai inguruari txande emango diogu. Mil esker, hain zuzen ere Leire, 2 saio egin ditu, beraz txalo zaparada bikoitza merezi du. Eta atxadenik emango, izan ere hortarako hurbildu baititugu mai inguru honetan parte hartzeko goratu, ezagutza eta hain zuzen ere gaurko jardunaldia bertako produktuen ezagutza eta konsumoa ari garela, eta gaurko jardunaldiak 3 ponentzia izan ditu eta bukatzeko mai inguru batekin amaituko dugu. Zuen eskuinetik ezkerrera, antxe dugu Garikoiz Aiesta, Deba Goieneko Landa Garapeneko elkarteko partaidea, bere ondoan Xabier Iraola, enba sindikatuko kidea, erdian, hain zuzen ere erdian, barkatu. Juan Pablo Larreare hementxe dugu, Baserria Kilometro Zeroko komunikazio arduruduna, Mikel Ayala, hain zuzen ere gure oraintxe izlari izan den Leire Begaren lankidea, eta gure lehenbiziko izlaria hain zuzen ere Anaiz Iglesias Montagun Universidadekoa. Pixkat bakoitzari galdera harin bat egingo dizuet eta honoko hau da. Entzun duzuenaren inguruan, zerk atentzio deitu dizuet gehien. 3 izlari izan ditugu, saharraren mundutik hasi gara eta konsumoaren nundik norakoan amitu dugu. Titular bat jartze aldera, bakoitzari zerk deitu dio atentzio gehien. Hori izango litzatek, pixkat, lanean hasteko lehenbiziko gaia. Bigarrengo ponentzikoa, zeta generazioko jendea ze urruti daukagun, bertako ekoizle geanok, o tarten gaudenok, azkenean badakigu, lehen didauzko konsumitzailek hor daude, baina berauraldi berritako konsumitzailek ez badira gure harira etortzen, pixkanaka, merkatua galtzen jugoera. Eta nahi gehiena, guretzako tresna oso garrantzitsua da, bertako produktuarekiko lotura emozionala, eta hori ez dago. Nola lortu, belaunaldi hori, emozionalki lotzea bertakotasunakin. Jose Pablo esan duen harira, eta entzundakoaren harira, ez? Norabide, kontrako norabideen kukoa zela, ez? Osea, guk pentsatzen deu konsumidorek gure beharretara edo gure errealidadera egokitu behar dutela, eta aldiz, ez? Ikusten da, aldrebes egin beharreko, guk egokitu behar, ez? Eta aldi beren ere bai, osea, guk saiatzegea, produkto freskoa eta horien horra azpimarratzen, eta ikusten dugu, batez ere Z generazio belaunaldiko horien arten ez, eraldatutakoa pakekin konsumitzeko erraxak eta horien, eta gu beste norabideaten guaz, ez? Eta erosteko lekuan ere, aztu itezaiu, sarri askotan aztu itezaiu,
180 bueltan, baina ez bakarrik generazio gazte horietan, danen, naiz eta danak esan, azokak eta auzoko denda txikia gustatzen zaiola, gero supermerkatutan jute geha. Eta supermerkatutan juteko volumena eta antolakuntza behar da. Eta orduan, ezakit, gu beti kontrako norabideen goda, kontrabitarte. Nik ere gai berdinari helduko diot, azken finean landa garapenean jardunean gabiltzanok bertokotasuna, baserrigintza, bertako produktuaren sustapenean buru belarri behar dugu. Jakitun gara, bakoitza bere etxetik hasita, ditugun gazteak eta datozen gazteak ze desberdin datozkigun, eta gu ere egokitzen baldin bagoaz ere, agian naiz eta informazioa, errelatoa izan badaukagun, errelato hori gaztei nola bideratu ze formulatan eman, hori da asmatzeko faltako litzai gukena. Bueno, nik lehenik eta behin nabarmenduko nuke pixkata nahi zientzun da gero, eta ikusita pixkat hemen ze jende bildu gehan, nabarmenduko nuke ze aberastasun kultural daukagun Gipuzkoan, produktu aldetik, dibertsitate aldetik, eta bai ematen du, horre deskonexio bat ematen ari dela, kulturalki, batez ere, generazio gazteenekin, orduan, horre ematen du badaola erronka bat, eta gako batzuk ere badaude, azken finen, konsumitzaia geroz eta gaztegoa, bilatzen du erosotasuna, konbenientzia, prezioa, batzutan ofertatikan gauzak erabaten antolatzen dira, zuk esaten zenun bezala, eta kontsumitzaia bestetikan, eta hor talka bat, edo talka dozakit edo dan prezipizio bat edo sortzen da, eta hor nik uste daola erronka. Ni pixkat errepikateko naiz, baina nire ikuspuntutik nire ikaskizun handinea izan da benetan kontsumitzailea ezagutzea. Prejizioak alde batera ustera, ez da? Ni daramatzat ja 20 urte, unibertsitatean lan egiten, eta urtero, berdin esaten dugu, belaunaldi benionek, madre mia, desesperantza, 20 urte berdin. Eta beti azkenengoan, urte bukaeran, beti onelako ere bai elkarrizketa dazkagu, azken motatako desesperantza dakagu, gure kontsumitzailea, gure bezeroak ulertu baino lehen, ez da? Orduan, prejuizioak alde batera utzi, benetan motivazioak ulertu, eta gero motivazio erreri soluzioak eman. Gure esentzia galdu gabe, negozio bezala, baino saiatzen motivazio horiei erantzunak ematen, eta posible da. Alde batera usten prejuizioak eta ulertzen benetazko motivazioak gauzak egin ditzake. Ez da, horre Xabierrek aipatu du hitz bat kontrako norabidea. Zuk bide bat hartu duzu eta kontodatzen aizera beste norabidean datozenak gehiengoa direla. Baina zu badakizu bidea ustez zurea ona dela. Horrek nora garamatza. Zuzen ere, orain arteko bidea, egin dugun bidea txarra izan da, edo eta beste norabidean datozenak gehiago direnez norabide hori hartu behar dugu. Zein da gure jarrera, zein izan beharko luke pixka bat norabide hori zuzentzeko, akaso beraiena edo akaso gurea eta norabide berdinean joateko guztiok? Nik uste dut bi realidade daudela, ez? Bat ekoizpen aldetik eta bestea kontsumitzailean aldetik. Kontsumitzailea gaurko baldintzaldiz betetzen dituen zeta belanaldiko kontsumitzailea gaur erabatekoa da. Segurunik hemendik 15 urtera ez da berdina izango. Bera de aldatzen joango da. Baina ekoizpen aldetik konturatu behar geha, realidade bat dagoela, eta lehen konsumo mota existitzienak gero eta indar gehiago daukatela. Baserriak kilometro zero kooperatiba bada, 35 urteko histori badauka. 2009 arte, gure salmenta bide bakarra arategi tradizionala zan. Eta gu saltzen duen txala. Txala o txalerdia, eta punto. Handik honea,
aldaketa izugarriak eman dira, sartu ginen supermerkatutan, bai supermerkatutako karnizeritan, baina baita ere bandejatan, libre disposizion, porzion konsumidore esate zaiona, hori, etorri izan momentu batean, supermerkatuko esate zuen, hori zala bide bakarra eta etorkizuna hor zehola, gezurra. Bere booma izan zuen, inbertsio izugarriak inginu zen horri aurre egiteko, eta gero realidadea da, kopuru batekin gehatu dela, histori hori. Eta prozesu honetan, bandejaiten hasi ginean, derrigortuta egon ginen, eraldatzea. Zati, bandejatan jartzeko, jartzen dituzu piezan, zati honenak. Zuk hartzen duzu babila bat, eta ez duzu babila osoa sartzen bandejatan. Zati, gu konsumitzaile bezala, jutegera bandejartzea, eta perfektoa ez bada ez deu nahi. Punta oker xamarra badabeka, ez deu nahi, baina babila da. Baina ez niko ez nahi, eta orduan nola dauzketan 10 balde jartzeko, hartzen de politena. Eta urrena datorrenak, urrengo politena. Eta azken ez egin gatzen da pilan, hain polita ez dana. Orduan horrek behartu zigun eraldatzea. Eta derrigortuta zinen hasi gendun bide bat, azkenen bihurtu da errentagarritasun bide bat. Gaur ez bagenduke egingo, egiten dituen eraldaketu guztiak, gure aktibidad segurazki pikuta juntzat ja. Eta eraldatze hortan, gero sartzen dira, kozinatu. Eta guretzako gaur kozinatu zer die? Ba, euneko 0, baino, 0, hori gero eta gixio da. Eta seguruenik, hemendik 15 urtera, gehiago izango da. Orduan, pixkan neurtu behar da. Realidadea ez da bakarra, gu daukeu konsumitzaile mota bat, bertako produktu asko baloratzen duna, aspalditik asko baloratzen duna, eta 35 urteotan posible egin duna kooperatiba aurrera jarraitzea. Hori debe aldatzen dijoa, baina ez daukagu dena aldatu berri gure lan itxekoera. Pixkanaka egokitzen joan behar gara. Seguruna askotan beharko genduke azkarrago moitzea. Ni beti amitxe egin dut aurretik jutea. Bueno, ez, ja, hoi utzi nun. Atzeti baino gertu. Atzeti baino gertu. Aldaketa bien atzetik baino gertu. Eta gero ja, gero itzengo dugu suposatzen komunikazio bidez, zetik horre buruz, zetik horre beste kontua duke. Nik 30 urte da mazkit, nire kuadriakin osteunero afari egiten, eta nik 30 urte horietan egindet beti menu berdine. Beti arrautza perjitxu, patata perjitxukin. Ez da oso landue, edo hori, baino nire diskurso beste bada. Eta nik betik esan hori dut, sukaldatzen ez dun pertsonak ez daki erosten. Eta ez da prekupatzen. Eta orduan, guk hor badago jende bat, Jose Mazpeitia eta ez, pixkat bultzatzen aidienak edo aigeanak nola baita zen, ez, elikadura eta gastronomia eta hori dana kurrikulun eskolarren sartu behar dela. Baina bai, ala bai. Eske txikitatik ez balima dugu ez zitzen pertsona bat, ez, eraldatzen ez duten, edo eraldatzeko kapazitatea edo volumena ez duten, baserritarrak jai dugu. Edo bilatzen dugu nitxo txiki bat gure ingurun edori, gu ere txikik ealako, bestela jai dakeu. Merkadonak, orain dela 5 urte dori, bere supermerkatu guztietan peskaderia jarrizu, arrandegi jarrizu. Kontuatu zien, bereien azterketan arabera, 35 urtetik berako, inorrek ez zula arraiik erosten. Bere konsumidore taldekin hitz egin eta azterketak egin eta horiena, ez, jabetu zien, jende horrei gustatzen zaiola arraie jatea, batez bere aman edo bere amonan etxen, taperren ekartzen dula, edo menu del dien jaten dula, baino ez dula erosten, ez ditulako bereizten. Tanat die, arraie, pezes, ez? Eta orduan, ez daki, eta lehen ez daki norbait, ez daki leirek esan duen edo hori ez, ez jakintasun horretan, ez? Eta nik galdera egin nion Merkadonako, eta bueno, zein, zuez erabaki hartu dezue, formatzea konsumidorea, ez, kontrakoa, arrandegi kentzea. Eta dana bandejatan ematea. Eta orduan, zuk arrandegi baten, jute malen batzea,
eta ez bali matzu bereizten, zer dan faneka bat, edo zer dan lehatza, edo zer dan edori, baten lehatza sartuko izue, lehatzan izenen beste gauza bat sartuko izue, edo hori, porque zuk ez dakizu, ez bereizten, ez kozinatzen, ez, pixka bat hori. Baina, lehen osan, bezala, hori, bideo hori jorratzea eta sukaldatzea eta horiena, sustatzea eta horiena, da, fotografia horren kontra jutea. Eta orduan, kooperatiba haundik eta enpresa haundik eta zertarik joze, erreztasune hori horren bila, konbenentzia, erosotasune, eta horian, gu aurrako azten kooperatiban federazioekin juginen Katalunian, eta Kataluniako arroza kooperatiba haundinak, Delta Ebroko kedori, egin dute planta berri bat, tarro txiki batzutan, esate konturatu die, jende askok arroza ez dula etxen jaten. Bakarrik jaten dula paella eta hori dena, etxetik kanpo. Eta orduan etxen ez du jaten ez egosteati. Eta orduan, esate zuet, tarroa hau da, sartu mikroondasen minutu baten indak ez du. Eta orduan, hori egin dezake arrozale txiki batek ez. Eta hori, edo garbantzuk, edo babarrunak egiten dituna. Babarrunak egitea, gazte batentzako, edo neonentzako, pues da una aventura. Eta orduan zeitezu, tarroa erosi. Hori, guretako Goierriko eta Tolosaldeako babarruna saltzen duten, edo ekoizten dutenak, zenbatek egin dezake hori. Kooperatiba batek egiten du, edo talde batek egiten du, edo bestela ez hau zeinik. Orduan, ezintasun hori ez, osea, praktika zer dan, eta merkatua, baina ez, osea, esan deten eraldatutako aldeko joera hori, ez da bakarrik X eta beste hauena, edadeko jenden arten ere, osea, ez? Osea, hori ja nagusitzen nahi da. Eta orduan, horregatik esaten, osea, gu edo espoilatzen dugu, edo bestela beti kontrako biden dugu da. Nik ez nuke esango kontrako bidean gaudenik, korrontearen kontra jardunean ari garenik, egia da, gazteak dira etorkizuna, hurrengo izaldia beraien esku dago, eta zifrak otzotzean hartzen baditugu, beldurra emateko moduko panorama baten aurrean gaude. Baina egia da ere, gazte horiek ez daudela errealitatetik isolatuta erabat. Esan nahi dudana da, gazte horiek familia bizitza ere egiten dutela. Eta familia bizitza egiten duten enean, aurreko gizaldi batzuen informazioa, egin desberdinetan edo portzentai desberdinetan, baina bera ganatzen dute. Eta hori ere kontutan izateko moduko faktorea da. Garbi daukaguna da, mundu globalizatu batean bizigea, tendentzia orokorrak, kontsumo tendentzia orokorrak, non komunikazio azpiegiturak hor dauden, sare sozialak eta abar, gure gaztek asko jaten duten informazioa oso bideratuta datoz horrela, eta horren arabera guk sinisten ez dugun eta nahi ez dugun errealitate bat bideratuta dago. Hau da, sukalderik gabeko etxeak izatera, iristera. Barbaridade bat iruditzen zaigu gaurko errealitatean, baina hori da tendentzia globala. Eta guk garbi daukagu, horren aurrean lan egiteak merezi duela, nahiz eta jakin aurrean dugun errealitatea otzotzean hartuta gogorra dela. Orduan, nik esango nuke, kontrako korrontean aritu baino erdibideko puntu hori bilatu behar dugula. Egon litekeela gazten errealitatetik gertuago, edo agian gure errealitatetik gertuago. Baina erdibideko puntu hori dela klabea, hori izan litekelako, o izan beharko litzatekelako, dugun egoeraren aurrean nolabaiteko inflexio puntu. Ze mundu globalizatu honetan, generazio berriek geroz eta bereganatuago daukate, adibidez, natura eta ingurumenarekiko percepzioa eta sensibilizazioa, baina beti maila globale.
hori falta zaiun maila lokalera eramatea. Hori da. Ze Pirineotako edo Alpetako glaziarrak urtzen doazela jakitean, ikaratu egiten gara, ez? Edo itsas maila poloen urtzeari esker igotzen denean. Ba hori, dimentsioaren arabera eta eskala gure errealitatera eta jakituen izan barra nun bizigean, hau da, Gipuzkoako errealitatean, non landa eremua eta eremu hiritarra urruti dauden, baina geografikoki ate ondoan dauzkagu, bata zein bestea, ez? Eta hor dago zer egina. Eta lehen esan dan bezala kontzientziazioa ezinbestekoa da, hezkuntzatik hasita, nola ez, formazioa, etxean eta hezkuntzarloan, eta azken finean, baserri gintzara begira, baserriari duintasuna eman, eta bere egin, eta kontsumitzaile begira, etxetik gertu ahalbidetasuna izan, produktua gertukoa, kalitate gorenekoa, eta bere produkzio ekoizpen guztiko informazioa aldi bezain osatuena izan, eta gero kontsumitzaileak erabakiko du, nola ez, non erosi, zer erosi, eta zertarako bideratu erosten duen hori. Mikel, amaik ikerketa egin dituzu, izango duzu, rezetaren bat. Bueno, a ber, niretzako hau, askotan pentsatzen dut, historian zer beti gertatu da, hori, belaunaldi berrik, bultzatzen dute, ez, aldaketa-arantz, ez, eta oain ere, nik uste dut berdina gertatzen nahi dela, gustatu zait esan dezuna Jose Pablo hori, burua galdu gabe, porque, nik uste dut gai hau dela hori, aldaketa hori, sentitzen jun, eta bakoitza pixka bere esparrutikan, mugimendu hortan egon etengabe, nik uste dut, berrikuntza zea hortan, nik uste dut hor tokatzen dela, ez da erosoena, baina tokatzen dena da, ez, pixkat guk asko erabiltzen dugu lanen esaldi bat, marketingeko aditu batek esaten dona, no busques consumidores para tus productos, da un poco trabalenguas, no busques consumidores para tus productos, busca productos para tus consumidores, bai? Osa, zu moldatu bartzea, osa, errealitatea mundua hor dago, eta zuk moldatu bar dezu zure eskaintza. Orduan, burua galdu gabe, porque egia da batzutan moda badala, eta esaten dut, eta hain izaiten den makina honekin, edo, ez? Baina nik uste dut, pixkate joera hori aukibar degula, eta, pixkate ikusi bar dezu, ez da, nik hau eskaintzen dut, baizik eta, beste aldetikan ze ari zaite eskatzen, ez? Konsumitzaia ze ari da eskatzen. Eta bizigian mundu biziga, bitu atzo leirekin begiratzen genuen, Mercadonak kongelatutan, janari prestatutan daukan eskintza, impresionante, oza, impresionante. Eundaka referentzi zeuden hor, zanahoria kortada, diras, tal, mango, eta gero hori, quinta gama, cuarta gama, mundu hortan bizigia, eta eundaka referentzi balin badaude da, gunero milaka etxetan sartzen dialako, orduan, bakoitza pixka bere esparrutikan, nik bai uste dut entzute jarrera hori, ez? Pixkate belarriak zabalik, eta pixkate, reakzionatzeko kapazidade bat, bakoitzak bere esparrutikan, nik uste jarrera hori nahita ezkoa dela gaur egun. Ni bat nator nire kidekin, guztiekin, eta baina beste ikuspuntu bat sartu nahiko nuke elkarrizketan, zen gu negozioak bezala edo enpresak bezala ere bai gure estrategiari begira behar dugu, egia da, arrautzak zesta ezberdinetan sartu behar ditugu, hori estrategia da, dibertsifikazio pixkat, baina zergaitik ez, agian momentu honetan, hemendik 10 urteetara, kontsumitzaile multzo bati ezin diegu errespuestarik eman, eta ez da ezer gertatzen. Nire negozioarekin aurrera segituko dut, nire estrategiarekin aurrera segituko dut, baina agian, alde batera, utzi behar dut, ointxe bertan ez dakite, belaunaldi gaztenak, zen nik nire produktuaren eraldaketa aurrera ezin dut eraman eta, ez da? Kontzientzia puntu hori ere bai, eta segurtasun puntu hori
erabai garatu behar dugu enpresen aldetik eta sektorearen aldetik, ez? Tendentziak hor daude, seinaleak hor daude, kontsumitzaileak hau esaten dute, big players, Mercadona bezala, wow, zelako argazkia botatzen dute, baina ni enpresa, negozioa, sektore bezala ere bai, nire ikuspuntua dakat, eta badakitzen motatako estrategia trazatu behar dute. Egia da, nire estrategiari finkatzen, aldi berean dator ere bai, erreaktiboa ez izatearekin, bai? Piskat prospektiba egin behar dut, Piskat seguir de cerca a la cabeza, ez da? Eta egia da, sektorean, lehen sektorean beti oso erreaktiboak izanen gera normalin. Ba, bueno, gure estrategiarekin seguru eta lan zen, baino piskat begirada ere bai, etorkizunean, seinalekin arretaz, baina lasaitasuna ere bai parte horretik, gu ere bai jakintasuna dakagu, eta segurtasun horrekin ere bai aurrera bota ezakegu, ez da, no se. Adibidetxo bat botako dizuet edo ipui bat kontatuko dizuet. Sukaldean etxean obrak egin ditugu eta sukaldea antolatzea pentsatu dugu. Jo dugu batera eta bestera eta marka jakineko sukalde bat erosi dugu. Beltza, diseinozkoa, zoragarria. Oso kolore biziak eta ora kontrasteak ondo egiten dituena. Hezkuntza bat jaso dugu, amaren gandik, denok dugu gogoan, goizean goiz nola jaikitzen zan, esnea berotzen zuen, ze otordo goxoak egiten zituen asteburutan, baina sukaldean aritzea etzai gustatzen. Orduagatik, auzoan erosketa egiteari utzi diot, nire lan orduaktan ezin dutu dalako egin. Orduan, etxetik gertu jarri didaten supermerkatu bikain batean, non guztia daukadan, erosketak egiten ditut urte guztian zehar eta ordutegi egokian. Ez hori bakarri baizik eta erosketak online ere egin ditzazket. Ez hori bakarri baizik eta etxera ekartzen didate. Nola aldatu diren gauza kamarada, abesten zuen ertzainak taldeak. Hau da pixka bat egokitze prozesu hori aipatu den hori, bizi izan duguna eta bizitzea tokatuko zaiguna eta tokatuko zaiena. Zagit, argazki bat egitea aldera, enzuzen ere. Sukaldea intzagotzat hartuz. Zer izan duzue? Ni beste datoa sartuko nuke. Segurazki etxe hortan persona bakarra bizi da. Eta kozinatzea familia batentzako zaila da, baino motivazioa doke, baino bakoitzantzako bakarri kozinatzen aitzea egunero, edo lentejak potoain eta hortik 5 taper kongelatu eta oso kontziente dutan bertzea. Eta ni 2 alaba dauzket, milenialak, bakarri bizi dira biak, eta etxeko taperrak, eta biak kozinatzen dute, baina biak tiratzen dute desente, beak esan duen arroz pote txorrei, jateko moei, ja ez da sikiera guke beti danik janditzen gauzak, ez? Baizik eta gauz berrik oso onak hemen daude. Nik ezagit oso onak dauden, oso erresa dira prestatzen da nik uste hori dara nagusi bereientzat. Eta etxeko taperra daun bitartean, bertako jana jango dute, baina realidadea zupintatuzuna edo okerragoa. Gauza bat erantzen dut, sukaldean aritzeak ere denbora eskatzen du. Baina hor dago, urtetan, gobatzen ez, gallina blankak egintzun iragarki bat, eta behin da berriro errepikatu zuten, eta emakume bat azaltzen, eta ez da. Tu, dedícate el tiempo para ti misma. No tienes que cocinar, ya te lo hacemos nosotros. Tú no, ni el caldo, ni nada, nik ingo izut. Ez, eta hori, gure ganatu egin deu. Danak, ez bakarrik emakume, gizonezkok eta danak, gure ganatu egin deu. Sukaldean pasautako denbora, galdutako denbora da. Eta hori, edo alineatzen deu, norbean zaintza hain importantea danen, gaur egunen, gure herrietan, fisio, masajista, zaintzako, dana, daukeu, de todo. Gimnasio die el negocio del siglo. Zaintza oso barneratuta da geu, edo alineatzen deu sukaldea zure zaintzaren parte bat dala, edo bide bat dala zure zaintzarako, edo bestela oso zaila dakeu. Oso zaila dakeu, porque
azkenen, beraiek ere, industria alimentariek, gure pauta hauek ere oso hartuta eta bereganatuta eta biletu dute soluzio bat esan dut behitu, nintzuk. Osea, zuk bain paella bat egin berrezunen, zuk ustezu, norbaitek, osea, oi asko baten karkaxeak egiten dala, salda egiten. Atatzen zaitunen el majo de argiñano esaten, aquí está el caldo, el de casa. Eta pizzak diek, son de casa, sí, de casa Tarradela, ez dala una multinacional de mi pares de cojones. Ui, barkatu, baina esan ez zutena da, osea, eske, hori barneratu egin dugu, galdutako denbora badala, eta hori, osea, lehen esentena, sukaldaritza eta gastronomia eta horiana, bere tokin jartzen du txikitatik edori, eta eta gazte jenden arten, ba hori, esaten dutena, osea, eske, atzo Tolosan edori, osea, fisio eta masagista daude, osea, komestibletako denda baino, gehiago. Ez? Hor badago, zaintzarako, edori, gimnasiok, eozein hiperretan eta horiana, ez? Goierren ere, osea, Olaberrikon ere, barrunen iriki dute. Garberan, nola da, Usurriko, Hurbilen ere, dago, Garberan ere dago, leku guztitan daude, poligono industrialetan daude, crossfit eta horiana. Eta dana da, zaintza, ez? Eta gero esaten zuna, sare sozialak ez, sare sozialetan zaintzarako edo rezetak eta hori. Datuk esate hue, gazte jendek egunean 6 ordu pasatzen ditura, eta esaten, eske ez dauket denbora koordinatzeko. Hostia, adiós. Ez? Osea, eta gutako bakoitzak, telefonok ematen digu astean behin, nahi behintzat, aste honetan, egunero horren beste ordu pasatu dituzut. Hostia, que pasada. Esaten 3 edo 4 ordu. Pentsa, dauket gimnasio juteko, sukaldatzeko, eta beste gauza bada, ze gustatzen eta ze ez. Eta ze asumitu deun nire honeako dala, eta ze dan galdutako denbora. Ez? Eta galdutako denbora da ere bai, dendaz denda, arategi on batea jutea, fruta denda on batea, edo eta hor denbora ez galtzea eta jutea hiper batea dana erostea. Da, zure buruaren zaintzan denbora inbertitzen duzu, edo ez. Edo dedikatzen zua TikTok. Hoi da. Bai, paradigma gogorra jarri duzu, baina errealitate baten parte da, hori garbi dago. Baina baita ere, batzuetan, ez beti esango, baina batzuetan izan liteke bizitzaren momentu jakin bateko isla. Ze gu garbi ikusten dugu, kontsumitzaile gazte direnak guraso bihurtzen diren momentu horretan, buruan zerbait pasatzen da. Eta ez erabat, baina kontsumo ohitura batzuk azten dira aldatzen, eta bertako produktuari eta ahora eramaten dan horri importantzia ematen azten zaion momentuetako bat da. Eta hori ere ezin dugu ahaztu. Garbi dago gaur egungo gizarte gazteak, batez ere, azkartasuna, komodidadea, horrelako faktoreak begiratzen dituela, sukaldea garbi edukitzea ederra da, baina baita ere jakitin izan behar gara, epe motzera baino epe luzerako irakurketa ere egin beharko genukela, beste erabatetara esan da. Zuk dedikatzen badiozu zure denboraren tarte bat elikagaiak erostea, gero kontsumitzetuko dituzun elikagai horiek erostea, eta elikagai horien atzean, interesa baldin badaukezu behin, zer dagoen, zeinek egiten duen lan, nola produzitu den, gaur egungo inbertsio hori izango da etorkizuneko frutua. Argi eta garbi. Denak nahi dugu aldela 100 urtera iritsi eta ondo. Jaten dugun arabera ere eragin handia izango du horrek. Bueno, bai, nik pixkat Jose Pablo gaur dana zuren arira. Komentatu dezun horren arira, nik bai ikusten dualidade bat, jatekomo, bai, baina arraigoxo bat laben, bai, ez? Orduan, bi veloziade bezala dauzkau, eta hor bai iruditzen zait,
pixkatzuk esaten zenun arira, vinkulazio, emozio, azkenen guk erro batzuk edo balin badauzkagu ondo landuta, azkenen denbora kontu bada, baina azkenen autentizidade hori bilatzen juten zea, produktu goxo hori bilatzen juten zea, lehenago edo berandugo, baina ezagutu izan badezu, zure etxean jan izan badezu, eta zure idea hori hortan balin bado, lehenago edo berandugo bilatuko dezu. Orduan hor nik bai iruditzen zait, kode batzuk eta landu bar diala, autentizidadea, komunikazioin bar da, jende gaztea daun kanal horietan egon behartzea, mezu autentiko batekin, porque azkenen impostatutako karton piedrako gauzak, zeitu nantzen baten ditugu, horren, joan bartzea benetako zerbaitekin, eta lehenago edo berandugo nik uste dut, azkenen, danok sartzen gehala bizitzan beste fase batzutan, baloratzen ditugu beste gauza batzuk, eta bai iruditzen zait, horre markak eta enpresak eta, izan behar dira, benetazko, komunikazio arduratxu bat inbar dugu, eta bai iruditzen zait, produktu lokal oso ona daukaula, eta hor lan bat inbar dela, etorkizuneko zerbait ikusteko bezala, ez iraganeko zerbait bezala, algo viejuno eta, hor nik uste bai daula lanketa bat, guazen aurrera begiratzea, porque aktibo oso potenta dauzkagu hemen, ez? Ni zure ipuina pixkat bukatukoet, eta distopikoagoa bihurtuet. Oin dela urte batzuk ikerketa batean hartu nun parte, prospektiba ikerketa batean, zen Londres irian, Londres 2050, no? Eta gastronomiaren inguruan eta gastronomia jarduaren inguruan, zenbait ikuskizun puntu ezberdinak landu genituen Londreseko agente interesgarriekin, sukaldarikin, ciudadanos, enpresak eta dana. Eta atera genuen ondorio bat, oso interesgarria eta honen arira, beraien ikuspuntua zan, hemendik 40-50 urtera, etxeetan sukaldeak desagertuko zirela, baina, sukalde komunitario bat egongo dela edifizioetan. Guztirako. Bai. Eta honera arira, sukaldaritzaren baloreak agian aldatu beharko genituzke, zen beraien ikuspuntua zen, gero eta gehiago, etxe unipertsonalak egongo dira, bakardadea, sare sozialen gatik, bakardadea areagotzen ari da, eta sukaldaritza elkarte puntu nabarbena zen beraientzat. Eta horregatik ikusten zuten etxetan sukalderik ez dugu sukalduko, baina sukaldaritza akto soziala bat bezala errebeindikatzen zuten agente hauek. Prospektiba ikerketa bat da, distopikoa, baina hauek zer esaten digun, pixkat moldatu behar galera, etorkizunerako tendentziei, agian ezberdinak izango direna gure ohiturak, baina ez ahaztu gastronomia sukaldaritza potentea da gizakientzat. Eta nire ustez ez da galduko. Bihurtuko da zerbait gehiagotan, edo ze beste balioa izango du atzian, edo beste motivazioa atzian. Baina eraltuko da, baina mantendu egingo da. Oda, ustegunetako Xabierren arrautzak eta... Distopiko izangoa, han zartagi majo, eta han sukaldatu da pipil eta hori dena, gotxo. Osea, hori da, leheno adibidez, ikusten duen edadeko jende bat. Pues no sé, tengo aquí el micro. Esan ez dutena da, osea, nik bai nota, osea, ez kontra eman nahi, baina nire esperientzien arabera, adibidez, sozialen leheno, oikoa zan, edadeko jende bat edo, lapiko batekin, zerbait landugok egiten, zartakie, plantxa, eta labekina sartzen dana, bueno, Kapitan General, edori. Baina oso egie da, badaukela beste faktore hori, elkarrekin egotea, osea, komunidade sortzeko, launek sortzeko, edo, pixka bat, giro hori, sozializazio puntu hori badaukela, ja landutako sukaldea hori ja beste gauza da. Garikoitzek gauz bat aipatu da, heldutasunarena. Urteetan aurrera goazenean eta rol ezberdinak tokatzen zaizkigunean, seme alaba jaiotzen direnean, aldaketa batzuk ikusten ditugula.
Gero jantokietako aferak ere hor daude, izan dira gora berak ezberdinak. Gero ekimen sozial, makroekimen sozial handiak izan ditugu futbol zelaitan, gastronomiaren inguruan, bixuaren jaiare badaukagu, orain gaztatarta jateko rutak antolatzen dira, zer da pixka bat, Mikelek aipatzen zuen hori, egoera berrietara egokitu gauza gaintzagotzat hartuz, ez dakit, diot. Galdera zein... Ez, aldaketak afera handia dauzkagula. Jangeletan izan ditugu egoera, pixkat delikatu xamarrak ikastetxe batzuetan daude beste. Baina gero baitare gauza handiak antolatzen direnean parte hartzeko joera dugula. Hamburguesa, makrohamburguesa jaialdi horietara, eta zientoka jende joan dela. Eta gero gauza txikietara joateko ere, badaukagula horako minimalismo joera bat, bisigua jatera edo gaztatarta jatera. Garaiko momentua dira? Bai, eta Leire komentatu du behin eta berriz, esperientziala bihurtzen da... Azkenen dia, bai, sustrai kultural batzuk, beti egon diala horre sukaldea, sukaldatu, baina gero hori plano esperientzialea pasatzen dugu, eta, burgerrak, eta, festa, olagarro festa, Leirek komentatu ditu lehenengo 5 kategoriak, zian 5 kategori prestatzen ziala a los arauz. Txakoli festa, Sagardo festa, ez? Zintzu bostzian, gazta, danak, pixkat esperientza lin daitezke, ez? Eta ematen du hor, kriston binkulazia sortzen dela. Bai, emozionala, porque gero espontaneoki rekonozitu iten dira kategoria horiek. Osa, gure idearioetan daude, orduan, hor bai ematen du da, hola bide bat markatuta, landu daitekena, ez? Ez daki kategoria guztik daukaten gaitasun hori? Akatxo bat, gure kasoi bidatuta. Azkenean hori da gastronomia aixialdi bihurtu, o aixialdia gastronomiakin lotu, naizun bezala, bertakotasun izena ematen diogu, askotan, ez denetan, baina askotan bai, eta gero zer ematen danan bertakokin zer ikusik ez dauke. Baina alea juten geanoko juten dienak, uste dute, hor, guain dela ez asko, Gipuzkoako txuleta festa. Komunikabidetan agertu zan. Eta gezurra zan. Egon gozien, 14.000 txuleta malemazien, 1.000 malemazien Gipuzkoko, esageratu inde, seguru. Eta orduan, gure kason, bai gastronomia, bai garrantzio aixialdi bezala ulertzen dugu eta ez aukera txarra, gu hemen Euskadin urtean zehar ekitaldi pila bat benetan bertako produktuakin, eta gure tradizioi eta gure festadin lotuta, eta hori oso ondo dago, baina urrengo pausua ematen danean, ikurriñatxoa jartzen dio eozin gauzai. Eta ez da beti lokala. Beti ez, ia sekulan ez. Hor, gako nagusietako bat hori da. Bihotza ikutzera iritsi behar dugu, ez? Aurrekoan batek esan zidan eta konparazioak beti izaten dira txarrak, baina faltako litzaigukena da, ze horrekelako ekitaldi asko antolatzen dira, lurralde desberdinetan, baina azkeneko hilabetetan bogaboan dagoen gixan, euskal musika tradizionala eta mitologiarekin mitoaroa montatu den gixan, eta horrek duen segida, eta segida gainera belaunaldi desberdinena, bai gaztena zein ez gaztena, alako formularen batekin asmatzea faltako litzaiguke, kontsumitzaile izango diren belaunaldi gazte horiek ere, bere ganatzea. Oso ondo jorratu ditugu zenbaiga, baina izango dira galderak, ez dakit online bat dira, ez dakit presentzialki egineiko zenituzketen, ze gauza ezberdinak jorratu ditugu, eta zuen txanda da, inzuzen ere. Zuenean, txanda eskatu eta galdera egiteko aukera izango duzu. Bai, unitxo bat. Eskerrik asko. Nik nire inkulturatik nire iritzi bat emangot. Entzun dut, gauza garrantzitsu asko aipatu dituzue, baina oso interesgarria pentsau jat,
ondo erosteko, azoketara joateko erostera, sukaldatzen jakin bia dela. Eta gaur egon, sukaldian inguruan dakigun ezagutza oso txikixa da. Orduan hemen guztoko jaten, genero ikuspuntua pixkat sartzea, eta gaur egun, oindala 50-60 urte atzera inda, lehen emakumean lan munduan, o soldatapeko lan munduan, askoz bitxikixa zen gaur egunekoa baino. Orduan, niri etxian, nire amak sukaldatzen pixkat erakutzi dozta, bera oso fana dalako, eta beraik alako sensibilidade badaukalako. Baina kuadrian igaldetzen dut, eta ere inork ez dut erakutzi sukaldatzen. Lehen, amaitatik alabetara pasatzen zan, da lehen azokak bizi-bizi zerenian, azte barruan egotezianean, han bertan erosten egotezianak, gehienak, nik uste dut, emakumeak izango ziala. Eta gizona joango zen, soziadian, afai bat eukitzen zemenean, igual, zerbait erostera orduan, horbe bai utxune hori dago azkenean, bikotia o etxetan bizidianak bisek etxetik kanpo itxen debelan, eta lehen batek itxen zaban kanpoan, eta bestiak etxe barruan itxen zaban lana, eta orduan zaintza, elikatzeko, baita etxekuak eta ingurukoak zaintza horitarako denbora bazauan. Baina oin, emakumea lan mundura joan da, eta gero bai, bikotean artean, erosketak itxeko, sukaldaritza horrek bedaban denbora guztia itxeko, denbora ez dago. Orduan ez da nik uste dut gaztien arazo bat ez dela joaten azokara eta ez dela sukaldatzen. Lehenengo ez dakixe sukaldatzen, ez delako transmitidu, eta lehen denbora gehiago zauan, lehen kanpoko soldata batekin, familia batek aurrera itxe zauan. Oin kanpoko bi soldatekin, justo. Orduan nik ez dakit hor zen gaino egondan, azken urtean etxetan, baina zehose pasau da. Eta hori, pentsatzen dut, bai dala igual, dana prestatua eukitziana, ez dela gaztiek ez dela nahi sukaldau, lehenengo ez dakigu. Orduan, eskuntzara eramatia pentsatzen jat oso ideia hona, nik uste hemen zerbait aldatu nahi bada, eskuntzatik aldatuko dela, eta gero behi denbora, eta kontzelizazioa eta lako gauzak. Aldiz, hezkuntza aldetik tutorialak eta gastronomi saioak telebistan barra ditugu. Bixigu bat egin nahi dut. Sartzen ez interneten eta aukeratzen dut sukaldaria punta-puntakoena eta baditugu lau rezeta batetik, bestetik eta bestetik. Diot, hezkuntza eta ohitura uztartzea aldera, ezta? Eta teknologiak ematen dizkigune bideak ere aintzakotzat hartuz, ez? Denbora den edo ohiturak edo gauzak aldatu diren. Pixkat errematea emate aldera, erakunde izte eskatuko zeniaeteke zuek, hain zuzen ere. Pixka bat, kontsumo tokiko elikagaien kontsumoen sustaketa bultzatzeko. Hemen zuen iritzia bota dituzue, baina instituzioak ere hemen izan ditugu eta beraiek ere zer esan handia dukate. Elkarlanean nola egin dezakegu hori guztia, ze proposamen dituzue, zer daukazue buruan bueltaka? Obsesioa dauketa espalditik komunikazioakin. Eta badaukago ze komunikatua, ze produktu ekoizten deun, ze kalidad dauken, baina ere bai komunikatu behar deun ze erantzitako onura dauzken produktu horrek, ez produktua bera baizik eta ekoizpen horrek, ez baserriak egotea eta baserritarrak egotea, baratzak egitea, ganadu eukitzea, horre denak onura erantzitako ekartzen ditu, gure paisaia da dana, eta gure ingurumena da dana, baserritarra hor daulako bere aktibidadeekin, ez? Nik uste hori komunikatu, eta ze komunikatu politxa dela, eta bado, guen. Agian bakoitza ez gea gai egokitzeko mezu horiek gaurko azken belaunaldiaren beharreta, ez? Bi aldetik mezu hori ze forma eman, naiz eta mezu hori izan nola kontatzen deon 2 minutuko espitz batek ez du balio, 15 segundutan kontatu behit jau gauzak. Eta gero komunikabide berri horiek berri. Gure za berri izan daitezkena, baina berri ez diena, batzuntzako ja sartu dira, Facebook gaia intzan, askontzako. Eta berriak eta etorriko diranak, zatik hau hasi bestek ez da egin. Azkeneko urtegoetan velozidade bat ikusi dugu gauzai, baina dirudienez velozidade hori geota hondiua izango da. Eta beti izango ditu tresna berriak erabiltzeko beharra, eta bakoitza igual ez gea gai, eta igual hor bai erakundek bideratu beharroekela, ez dakit, sektorekiko lotura bat hori lantzeko.
Hori batetik, eta gero ja beste eskaera partikular bat, aspaldiko ametsa proposamena da bertako produktua nagusitzea jangela kolektibotan. Aidira gauzak egiten, bale? Ez gaude guain dela 10 urte bezala, baina guain dike anekdotaria. Eta nik uste posible dela, eta horre hontzan proiektu bat, inok ez du ezautuko, nik kasualidadez tokatu izan Renascenze proiektu bat, Euskal Unibertsitateak egintzuna, osakidetzari eta osiei lotuta, osasuna lantzeko osasun zentrotan, residentzietan, ospitaletan, elikadurari bidez. Eta proiektuan nintzen, asko landu zen, nik nire esango dut, unibertsitateen ritmoan, eta unibertsitatea gaina bere helburua lortu zuen, eta estudioa horren egongo da, eta kajoien batean sartuta egongo da, eta hor gehatu zen histori hori. Jarrai dezagun hori lantzen, zati nik uste, askotan aitzekiatan agertu zen, lehen sektorea ez dago preparatuta horrei erantzuteko. De golpe ez, baina guk hemen barazgilekin da askotan itzen joi dugu. Zuei esaten behi zue aurretik ze behar dauzkaten, zuek egokitzea daukezu ezeneko izpena behar horietara? Bai, gu zentro batentzako, bintzako, ingo benduke. Badago aukerak, seguraski ez da perfektua izango, baino indar gehi hartu behar luke horrek. Leno esan duten bezala, elikadura eta gastronomia kurrikulunen sartzean ikusten hori ezinbestekoa dela, hori ez da datorren urten astea eta hori prestatu egin behar da, kurrikulun osoa, zeten mariok eta nola landu, eta horretarako materialak prestatu eta horiena bat hori, bigarrena izango ditzake Jose Pablok esan duen bezala, erosketa publikoa moldatzea, ze askotan esan duen bezala. Guk ezin dugu hornitu, ezagit, lote baten 40 jantoki sartzen bali madien. Baina lotek txikigo bali madie, gian kooperatiba bat edo ekoizle talde bat edori prestatu daiteke. Prestatzen bali madeu dana, volumeni prezio, orduan lehen osan dut. Gu hortik kanpo gaude. Eta hirugarrena, gero, nahiz eta danak guain, gaude turismofobia baten sartuta, turismofobian edori, abatzizketan eta behitzaman ez dago turismofobiaik, ez da inor jute, edori, baina guain danak daude, nahiz eta ez bizitu danak Donostin, guain danak gaude oso sensible turismoarekin, baina errealidade bada, eta esan dugun bezala, gaztentzako bidaiatzea da lehentasun nagusie, eta orduan, honea etortzen dien jendentzako, eta turismoarekin lotuta, eskatuko nuke, eta behin baina goiatan planteatu dugu, badaude ekimen batzuk hemendik kanpo, Pais Kataro eta horrelako gauza batzuk, nun turismoa, gastronomia eta bertako ekoizleak batu egiten diren marka baten eta proiektu baten, ez bakarren marka beste pegatina bat jartzea, baina pixka bat uztartuz, porque sarri askotan dakeu susmoa, eta iruipena, ez bakarrik mega evento horietan, baizik eta hemengo jatetxe eta gastronomia asko egiten dela kanpoko produktuak. Eta orduan, pixka bat, benetakotasun baten bidetik, baina uztartzea bi bide horiek ez, turismoa, ekoizpena eta herri nortasuna. Jose Pablo eta Xabierrek esan dutenari gehituz, azken finean, hildo berean doalako erantzuna, administrazioak badara denbora bat lanketa horretan buru belarri. Hor baita ere nabarmendu beharko genduke, eta hasieran diputatu jaunak Euskal Herriari buruz komentario bat egin du, nola administrazio desberdinak ditugun, zoritxarrez, ja Eusko Autonomia Erkidegora murrizten bagera ere,
beste hainbat administrazioa dauzkagu, eta eskumenak bakoitzak bereak ditu. Izan udalak bere eskumenak, lurralde historikoak bereak, eta Eusko Jaurlaritza bereak, ez? Eta naiz eta lanketa burutzen diren, zoritxarrez bakoitzak gehienean bere departamentutik propiotik, falta zaiguna da departamentu desberdinen arteko lanketa mankomuna. Izan hezkuntza, nekazaritza, abeltzaintza eta elikadura, ingurumena eta abar, ez? Eta osasuna barkatu hori da. Eta lanketa eraginkor hori da falta zaiguna, ez? Danak arraun egingo bagenu batela berdinean zentzu berean, orain gastatzen ditugun bai medio ekonomiko eta pertsonalak askoz gehiago optimizatzeko ahalbidetasuna izango genuke. Dudarik gabe, hezkuntzan segi beharra dago, heziketa lanean, kontzientziazioan, eta administrazioari eskatzea ondo dago, eta eskatu beharra dago, eta eskatzeko moduan gaudela deritzot, baina baita ere, nik neronek askotan erabiltzen dudan beste esaldi bat ekarriko dut, bere garaian behin baino gehiagotan Euskal Herriko Laborantza Ganbarako Michel Berokoiri entzuniona, nekazaritza politika eraginkorrena norberak bere etxean dauka, egiteko ahalmena. Ze gutxienez egunean 3 otordu jaten ditugu, izan litezkela etxean edo etxetik kanpo, jaten dugun horren araberako, baserrigintza, ingurua eta Euskal Herria izango dugu. Orduan, bai, administrazioa eskatu beharra dago, dudari gabe, baina norberak ere bere etxean badu nahikoa autokritika. Bueno, ja, nia dena esan da, ja. Niretzako hezkuntza, bai, fundamentala da, ardatz fundamental bada, bai, txikitatik eskolatan, baina ez bakarri gastronomia, elikadura, baita gure medioa ezagutu, balirek esan entzuna, ez dakigu garaian zer dagoen gure paisaietan, ez? Orduan, pauso batzuk atzea, azkenen medioa ezagutu, eta ezagutzen badeu, kontzientzia hartzen deu, maitatzen deu, binkulo emozionala sortzen da, eta hori xirimiri bat, txikitatik. Eta hola, igual urte batzutan desengantzatuko zea, baina gero, beti bueltatzen zea, sustrai horietara edo. Ez zait errezetaiko laukurritzen. Hori eta gero, pixkate elkarlanen dauden agentez berdinen arten, elkarlana, zuk lehen komentatu duzu zakizenen arira, mezu komun bat, baina, pixka moldatu, segun kanalak, segun medioa, baina kampamento base komun bat, poco más. Neuri burura gauza ugari etortzen zaizkit, baina zerbait zehatza eta konkretua, eta gainera ikerkuntzatik ateratzen dena, adibidez da, enpresak esperimentatzeko esparrua behar dute, espazioa eta baliabideak. Eta nire ustez instituzioak ere bai hor lagundu ditzake, espazio hori azkenean diseinatzen eta betetzen. Zertarako esperimentazioa produktu berriakin pilotoak egiteko, prototipoak egiteko espazio bat, non baliokatearen agente guztiak sartzen dira, bai kontsumitzaileak, turismo agentziak, oreka kanala, banatzaileak, ekoizleak, eta beraiek mankomunean jartzen dute ze beharrak duten eta zer nahi duten. Eta gero espazioa hori garatzeko piloto moduetan. Gero pilotoa behin probatua dagoenan eta funtzionatzen duenan eskalatzen da. Eta negozio eredu bat, edo enpresa bat, edo kooperatibat bat hartzen du barne, ezta? Baina beharrezkoa da enpresak ingurune seguru bat izatea faiatzeko. Probatzeko, faiatzeko, eta hortan pixkat akonpainatuak edo koltsoi batekin akonpainatuak egotea. Eta nire ustez hori zehatza da, dazkagu, espazioak badaude, baina agian barneko diseinu hori pentsatuta garatu leike, eta zehatza da eta inpaktu potentea izango luke sektorean. Oso ondo launok, bertako produktuen ezagutza eta konsumoa. Konsumitzaileek tokiko produktuekiko dituzten ohitura eta motivazioak. Horretarako, lagun ezberdinak izan ditugu, mila esker Jose Pablo, mila esker Xavier, mila esker Garikoiz, mila esker Mikel, mila esker Anaiz, eta mila esker Leire. Baina lan bikoitza egin du gaurko honetan Leirek, eta ondo merezi dauka. Besterik ez, eskerrik asko gurekin izateagatik, atxalde hona pasa asteburuan, eta atorran urtean elkarrik usko du. Eskerrik asko, ondo izan.
Agur.